Arratzalde hon danoi, auzoko aurtengo bilerei hasiera emango xou. Bueno, dakizuen bezala urtero egite duen ariketa bada, bueno, hemen herrixan aurrian jarri eta bueno, auzo ezberdinetako kexak, iradokizunak eta ideia ezberdinei, bueno, erantzuten saiatu eta erantzuna ez baldin badaka, behintzat kontutan hartu, urrungoko aurrekontutako o lanketarako prestatzen juteko, zeuen aportazioak. Gaur aurrengo bilera da, batez ere Alde Zaharreko auzua izango litzateke, eta gero Samaikoia Isabel Obiano ere bai, pixkat kokatzeko. Larun batian bigarren bilera bat eukiko deu, landa eremua Urasamendi eta Pikupekin, eta astelenian hirugarren bilera bat, gelditzen dan, Alde Zaharreko kanpoko eremu horrekin. Lehendakari Agirre, Almirante Gaztañeta entzuz, inguru Madalen auzua, gainaldeko auzuekin. Urtero komentatzen duen bezala, ez tezue zertan hitzu egiten egon behar, zeuen kexak eta ikustitu zuen arazuak guri aportatzeko bilera honen zaion behar. Udalak badazka zenbait bide gauzai erantzuteko, askotan gauza txikixak aldia izan, hau apurtuta do, eta lanpara, farola hau esti joa, bestia ez dabil, hortako linea berde aplikazioa dakau, horrekos azkartasuna handixe emateigu, segu jasotze du egunero dauden intzidentziak argazki bitartez eta geolokalizauta, eta horrek emateigu bide aldanda azkarren, brigadakuen bitartez o kanpo zerbitzu bitartez hori dana zuzentzeko. Erregistroak, betiko erregistro bitartez, sarrera bitartez, zeuen kexak eta iradokizunak jasotzeko betiko bidea hor dago, eta udaletxean gozgu bertaratzea libre da, eta atiak irikita ukitzitugu beti, eta inkluso, kaliane askotan bate baino gehiago gelditzei gue. Albalimada igandian da poteuan ez izatea, baina izan behar balimada izangoa. Bai, hola, jende aurrean tertulia hauek eukitzeko urtean behin eukitzitugu, kamara aurrean, da bai guztoko litzateke, bitzat, eskaera hori edanak eta bai linea berde bitartez nahiz eta anonimoa izan, o beste bide batzuk eskatzeanean, errespetutik iteko eskaera bat eskatuko nuke. Ez azte imagina hori egiten zer nola idazteiguen batzuk, deskalifikazio ondixekin, insultoa iristen, eta, egia esatia nahi askotan igual arrazoia daka, baina goguak entzeia eserre itxekoak, hola jasotzezunean, azte azken goiz baten, ez dakaula lotzik, eta hortik gorako eoserritz esanez. Ordan, bide danak irikita doz, errespetutik handan okulertzega, eta hortako goz. Aldeunda neurrixan, aldanda kexa danai erantzuteko eta gauzak zuzentzeko. Gaurko bilerai erantzuteko, urtero ite duen bezala aurrenengo hitza emango zaizue aretoa etorri zatenak, azkenean egualdi honekin honea etorri zatenak esfortzu bastante handixe egin dezue aurrez aurre bilera hontan eoteko. Bai eskauko zaizue mikrofonua erabiltzeko, ze bestela etxetik jarraitzen dozen jendiak, oentxe bertan 10 bat pertsonak, ez dialako enteratuko zertaz aigean, orduan isildune bat egongo da, ez badeu mikrofonua erabiltzen. Eta behin zeuek hemengo gaidanak lantzen dianean, astian zehar online jaso ditugun mezuei erantzungo dieu, eta baita YouTube bitartez komentaixotan idatzi aldian, komentaixo, kexak, zuzenean etxetikan. Orduan, hasiko hemen aretotikan, ez dakit zenek nahi duen izan aurrenengokoa. Askotan online nahi bara ez zindabenak idatzi, ez da iselako arrazoik, udaletxin egoten gara jungora eta eusia arrazura. Eta beste askotan, linea berden, beste askorek izan nabe, nina ez fulan dita, eta hau da telefonua. Horren kontatun jarten gaberakin, telefonoz, eta listo. Ez dela askorek eukileken arrazu konexio etxeko. Etorri eta beste gizta, entzun eta martxan epitxen. Azkenean bide gehienak irikitzitugu. Asko juten di, sarreri hartu, eta errezagoa da, gu batu, ero linea berden bestela, esan ni fulan ditu eta telefonu hau da, eta arazo batek hau, deitxute, listo. Era askora zela, gu hor txegaz, unero. Ez dakitzenek nahi duen hasi. Venga, animatu zeata. Vale, intentau mikrofonoa aurrian eukizia, ze zaila dala, baina... Bueno, lehenengo arratzalde hon.
Azaldeon. Eta gero eskerrik asko Iona berani, porque izan dioten gauzadanak, ejemplo bat, atxukalaren argisa ipintzeko ipinin dit. Tirula gauza indit, así que... Nik ez, zina, lagileak. Bueno, baina zeuri izan da, eskerrik asko zeuri. Bueno. Bueno, oan, arazo garakat eta daukau. Atxukali heltzen dieta da, pena ondisa, gelditzu bihar gerala kuadro gabe. Baloiakin. Ba, igual bi ordu gabian, dindan, kuadroi joten. Zozein, porque kuadro ederraura, nik ertatzen dut balkoira, baina azten dien, niz nahi zain, juten dieta akabo. Hombre, arazu baloia zebiltzia, ez da arazu ez zerrutan ebiltzi. Gabian! Baloik ez dutzu izorrako murala adibidez. Gabian. Ba, ebiltzen ez da ordutik kanpoz, da orduan ba, etxen da bela, osotarrei, ba, bixate... Han bizikea nahi pintzatu, Jon. Hori ba. Horixe, betiko arazuak... Bestela, etorri hon baten gaur etxe, haukan kuartorak atantzien lot, intzunko dezu, zelako polizia zaten dan. Bai. Bueno, hori temia, jongoaz gero txugaua bizka komentatzen. Bai, porque zaten da desagravia, Bai, guzti gaur bizikidez... Ez bakar desagravia, kuadro ematen dipenia, kuadro ederra, ura, ez? Baloiak ez da izorrako. Izorraten da benara, margozten da betak euren gainean. Bueno, aurre etxen digu. Bai, gaur ustez bizikidetza gaia behin baino gehiotan ateako ala, ustez gauetako orduko arazua leku ezberdinetatik nahiatu zaigulako, eta bizi izan deulako gu geuk ere bai, auzo eta leku ezberdinetan ematen nahi dira. Orduan, bueno, egisa da gauza batzuk jaixetan izateiala, eta jaixetan igual bat. Ez, baina zeure kasua diferentia da, esan, etorren kontrola eramateko, askoz zailtasun gehiago eukiko deuz, ez da egun puntualetan akometida hori, zerbait iteko posibilidadia ematiguna. Baina, bueno, alko litzateke, pentsatuko dugu haber nola lortu, gazte horiek kontzentziatzia ez dala lekua jugulea jolasteko. Azten die, igual ordua Bai. Gertate mara zarri. Bai. Nadesan. Asko zaten da, opoak hartzen duenean. Hau zaten da, desmadre bat. Eunero! Baina ez para udaltzaiko, gero ordutegi bat para, ez dakaunak inorro lan euritxeko, ba, bueno, igual momento baten kontinua gara, ez dakazu beste itxe baino telefonoz. Da, guk bideratuko ero agertuko aberta, zeintzut izen, ero, ba, bueno, ez que bestelan ezin jau, ez dut deitxuko, igual hertzaile beditxuz, baina hertzainik igual deitxut esaten dugu udaleziko gauzia gala. Orduan esatetut, hori benetan, zuk ezin bozula horik, bumba barazela, bazut deitxu guri, eta engorau. Obitxuko goea. Baina agertu bara bengo goea. Juntak ero ez etxun etorri. Baina gauzia da, gitxenez gu jakin zeintzut izen, zen kuadrilaran, porque horrek, orduan ba, bueno, personalki izateko, ero, mesedez, Gozeko ordutan izaten da. Bai, behan dugu. Bai. Zortzirako, amarrako, ez dakit. Bai, holako ordutan, berandu ere, bai. Zortzirak, amarrak, iluziak, ez da izango behandu. Hombre, ez da lako xokolaudetan, ez duten xokolaudetan ebiliko ezenin, bai, solazten. Horretan ez, baina... Egore, etxea junda horretik. Amaikaitan taula bai, Bai. Bai. Ama bizitan ere bai. Bai. Agabeko ama bizitan ere bai. Bai. Ja. Ba, horre gauzak, gero, bueno, arazo dakaunara hori ez jasetan bakarrik. Ez, uste guztien da, Eta jasetan, gertaten diz, jente asko torten da kanpotik, eta hori. Baina gero egun, herritxarrak egunero etxe marabe, egunero jaidik izanin, hori jakinen bio. Jakinen behar, bale. Gitxo, mikrofonua pasa zebestela ez da, bai. Zatiaz gain. Bai, piztutao, entzutea. Bai. Bai, hemen ez, baina etxetan entzutea. Da, etxetan entzutzeko, bestela etxian ez dienteratzen esaten dezuen, eta bai. Jaixetan, zatiaz gain, apurtu etxetan ditzuela gauzak. Adibidez, amikolean, kotxe pilua, egon dira urtengo udan, jaixetan, neria behintzat eta beste batzuna ere bai, retrovisorak apurtuta. Eta parabrisasak? Parabrisasak, eta ez da lehen gurtia itxuraz, niri esan die urtero. Urtero dela, betikua, eta benga, eta klaro. Bai, eta urten, bagizu, kontenedorak erre, aurreko urtitan kontenedora bota. Kontenedora bota. Ia, hori txe bideratzen duen, kontrol bat etxeko. Online bidaldu dezu zutez, komentaizua. Bai, bueno, pixka komentatzen, Samiko inguruan ere bai, badozelako komentaixo gehiago. Nik uste, Malenak eta Kalbaixotan, egon dia, baina detonante bastante ondixe izan dela gababeltz hau, batez ere, bueno, nahi tokau zait urbiletikan, ni ez nauan hemen, nauan pertsona batekin bertakoakin, eta bere kotxea ere destrozau gintzeuen, eta berekin nauan. Osa, goizian jeki ginean, deia jaso genuen bere kotxea destrozauta zabala.
Malenetan da Kalbaitxotan, nik uste urtero aurre ikusteala, holako zerbait gertau aldala, eta mai gainean euki izan dugu, azkenen urtetan, behin baino gehiotan euki dugu, udaltzaingoan refuerzo bat eukitzia egun horietan, Malenetan, eta Kalbaitxotan gauez. Egisa da, bi udaltzain, gure bi udaltzain, ez geuriak dialako eta hemengoa dialako, bi udaltzain bakarrikan, o hiru, 100 pertsonan tartea nola sartu, ondo pentsatu beharreko gauza diala, gaur egun ikustean gauzak ikusita gero. Kontua, hola, goz oaintxe bertan lanpostuen valorazio handi batekin gabiltz, urte terdi nabil ni buru berrati lanian, eta udaltzainan organigrama osua eta perfilak aldatzea goaz. Honek zesan nahi dugu, eukiko deula segurazki subofizial bat, perfil bat subofiziala izango dela, eta pertsona hori ja ez da ibiliko kalian baizik eta gongoa, lanketak egiten, ordenantza kontuak, preparatibuak, ertzaintzakin kolaborazioak lantzen, esanet, guzti hortan egongoa, eta nik uste beharra dakaula urrungurtetako jaixetan behintzat udaltzaingoakin lanain eta hastia behintzat presentzia bat egoten poliziana. Gure udaltzainenak. Oain dela 4-5 urte ontzan udara bat goatzet beste herritan da egoera eskaz asko gertatzen hasi ziala festetan, pintxasuak ziala eta olako gauzak, eta urte hartan planteatu zitzaien udaltzainei, eta azkenengo momentuan etzan lortu, ze gaur egun ez dake turno hori, behaien lan turnuak gure estrukturan ez do gaueko turnoik. Ordan ja, izan berdaku behaiekin negoziatzea, aldan turno hori sartu. Nik uste urrungo urteako lortuko deulaia estruktura berri honekin, beintza lanketa bat itia eta albalima da turno horiek kumplitzia. Nik hala ere, Gababeltzean enoan espero olako mugimendua, aurreko urtetan ez da egon olako jende, nik aurreko urtetan dokau zaite hemen, kontzertua zeudelako eta bestia, eta ez du hainbeste jende. Aurten bereziki, kuadrilla bat izan dan, baina beste tamaino jende geixo bezala egon da. Orduan, nik uste dinorek ez genula esperorez Gababeltzean hainbesteako destrozuak egongo zianik. Malenetan da, Kalbaitxotan beti ukitze du puntu hori da, guizian jeikit, aber ze gertatu dan, ez? Gababeltza ez dugu, niko hain arte ez dut hartu behintzat egun konfliktibo bezala, baina aurten gertatu da. Eta horren urtean ja konsideratu berko dugu egun bat konfliktibua, eta igual konfliktibuena izan dan, urte osokoa. Aurten, Samikoian, eguan, oinez pasatzeko Samikoia be, jasi genti eskibatzen bilurrebe emon etxe bat niri kontasten bezala, eta nire alabik izabaztalako, porque, claro, gente mutilak, eta gero ganberradak etxen, eta ertzaila pegon zin. Ezin junbertoa, porque ezin zindelako jun. Eguain gentiakin. Horro nik uste da prebentzio dela lehenengo horta zein berdan da. Inorretorri aurretik, eta etorten izin boltzakin, likorrakin, ez dakit, igual izan demikora, igual herrin batek, o bate matioen berde izaten, hemen botoi egizta. Gero ja behin, egun personara zedin, datanak erdie eranda, jente asko holanda zenak behori, hori ja, hola izatek, egun dualtzen dipez, ertzan dipez, eta inorrez. Enbio, aurretik egin berde hori lana. Hartu behin, zentzutize punto holan bizate egoten dizenak hola mobilat izenak. Ordu den berde, aurretik egon, baina egon den berde, persona berde, bate matioen berde, sistema bat eukibio, kontrola egoteko, hauzokuk igual, dana la zu, etorri, ez que ez da paseen, berdan. Hori pentsa enbio, landu enbio. Lekeitxo nire adibidez, hainbeste gauza gertatu dira, eta horrekoan irakurren noan, udaletxetik ere planteatu zela, jai eredu desberdina, Aldatzen da. Aurre ikustia eta jendiakin izketan etxia, eta, karo, gero ez dakizela planteatuko duen, baina arek ere badabiltzortan. Eta gero kanpotik etortzen dian honedanakin zertzia bakarrikan herrikuak ez dakitz. Nik ies etxen de jaixetan, egisa zen, ies etxen. Orduan, esaten diena da, kanpotik etortzen diala autobusetan boltzaz beteta, oza, boltza piluakin, dana alkoholez beteta, eta azten diala oso goizeaten, eta gero ja, horrek ez dakaia gelditzeik, ez? Eta behin ez pozu bisa frenatzen,
aurrera ibenak berriro etorriko hori, Bai. etorriko hori jente Eta geixo, geixo. tengo arabe ganberra dan dixo. Hori da, eta geixo, orduan nik ez Hori, dakit hori bite bio, geuk. prebentzio hori zelan leiken, o igual beste herrixetan ere gertatzen danez, eurekin ere izketan inia ze planteamentu Bai, daken. honek lanketa ba behar deu. Bai. Bai. Nik uste dut hor, Esan. Zer? Bai, hori geixanek. Barkau, mikru hartzen badezu, Mikrua, Josu. jarri jaixetako, o zeo zer. ja. Naiz da izan ez egunerokotasunerako nik uste dut jaixetako argi gehixu ipini beharko litzakela olako eremutan. Eremu ilunetan jende asko ibiltzen da. Azkenean, baldin badu argitasun asko banez da inor kotxi hostiko ematen. Orduan, naiz da urtien ziar, argitasun normala eduki, igual jai egunetako farola disesuario batzuk, o movimentu egin zutzen dianak, o alternatiba bilatzia da, argitasun gehiago egoteko, porque argitasuna baldin badu jende asko gutxi ibiliko da. Hori onartzen dut, baina ja bitxat erandara zenin, are izotze ardureik. Are ez da gabetan, inor ez da kontrolaten. Auzoko batzuk, hemen gerta izan da, auzoko batzuk aten zinen eman eta arpixa apurtu. Hemen gerta izan da, hemen. Inorrez ileke holan atrebitxu? Ez da gizu zehen gora benda? Ez, urte asko, ez? Pandemia horretik izan, 18, 17 hortan. Eta ez hori bakarrik, bai, baina, a ber, jasetani, gotxoko zazpitxor eta bajanitxarin, beiko plaza, mutriko bat eguan dana odoletan. Eukibenen bateke hori itzen da. Eta horren, ertzaile ditzen etzen. Ezaten udaletxetik ditzen dutela, eta etorteko mesedezuna, porque genti batzen da, eta hori, ondio, zainaz, etortzeko. Ondio, eibartik etorri barriz, da ondarrotik ezin barri etorri, ia, zen biot. Nik uste dut hor, Helen Inarrek aipatu doan hori figura hori, gure estruktura berri hortan figura hori oso importantia izango dela, eta asko lagunduko digula hortan, lanketa hortan eta prebentzioan. Eta gero idoia ezuk, jartzen zen duen hemen, jai eredu berri hori, hausnarketarako eta jakin da leketxo badabilela, jarriko gara beurakin harremanetan, eta... Nik eranda guzti hor gauza guzti, jaxak aldatu zonak ero beste aktuazio batzuk, ero hori, etorten dizena kuadrilak, juten dileko izkututa. Zamiko jara leko bat, izkututa. Bardinotzearei, antzokitxe baran, besti baran, erose jai bara beiko plazan, bardinotze, are juten di bertoa. Juten di, euran zurkuloa juten di, euran gentiakin, eta antxetxen dabe jaxa. Eta antxetxen dabe testrozu. Hori ondora aldatzi ez, baina arek, jungoriz, bakutsa juten da beran zulota, eta antxetxen dabe. Mutrikunta jaxa, baina oten di antxe biltzen diz. Bai. Claro, bai. Ni gauzatxo bat. Esaten goz, kanpotarrak etortzen diala boteioia etxea. Guriak, juten dia kanpoa boteioia etxea. Orduan, nik uste danon arteko gauza bat izan behar dela. Leku eskututan gure etxapia Feliz Txurrukan, esto eskutuan argitxasuna badakau. Eta boteioia berdin etxoe. Ez teu etxen ainumiak izaten diako iskorrauak. Mamazazpi, emezortzi, emeretzi. Amazazpi, gitxitxua bai, Gure kalian, izaten dira normalian, heldu hauak. Amazazpia. Mollan, samikoian, entzuzaldian, ibiltzen dira gazti hauak eskutuan. Lokalak ere ordoz. Nik uste hor ere, eman bihartzakola bare buelta. Gure herrixan, boteioia, ez deue ingo. Etxen deue lokaleta jun eta lokaletan eran. 13, 14, 15, gure txapeko lokalea juten da jende oso gaztia. Beatu, hor etorten dezenak, kanpotik etorten dezenak, segurutik eroan herrixan ez da ben guri. Claro. Guriak bezala. Nik izot ezaten gurik ez da benik etxen, guri behuten dizte. Eta gurik engora igual beste herri baten. Baina, askotan, ezalek izan askotan noren herrixa defendu, eta ikusten da ben ganberra da etxen, norbera ez daten dara, zetan zabiz. Igual beste herri baten berak etxen dago. Baina, olako gruputan igual naztak geoten diz, porque gu jute ginean, neskan arde, danok itxe ginean beti, ez? Orduan, egun hori mutruko harrak, eurak imatzen dizenak, bai, bertan momentun. Baitxe, igual eurak ez bota kontendora, baina euran grupilun daz, ezautzen dizenak, ezautzen da bena, zentzut izen hori da benak. Ez tala, etorri honata, baina kanpokoak izan o etxekoak izan. Arazoa berdina da, baina hori gertatzen da, ez? Estigma hori bilatu gabe kanpokoa dialako, etxekoa dialako.
Ez guztia esaten kanpoko datozen bakarrik, danak etxen duela, hemen kanpuan berdin da. Nik uste importantia dela etxietan gure seme alabai esatia eta esatia eta esatia eskolatan badakitxe esate izuela, porque guria kontatzeu, eskolan ere eukitzen dugu etxarlak. Baina hori ez bakarrik, papera lurrea bota, pintadak ero espraiza zein. Hori ja etxetik urtein berda horrek. Baitxe gerokun zemik gorortuko txokarra, baitxe alegin guztik egin, normalian, etxetik urteetan mara bitxat edukauta, gaitza da, holako. Eta gero... Sasoikoak izateia, baina errespetotikan. Eta gero komentatzen zenuna lokalen inguruan, suposatzet etxepian dakazuela lokalen bat, bado jende geixore bai lokalen inguruan arazoak dozela, beti berriro ere patxatando beste bat. Konbibentzia arazo handixakin, barruan aidia, jakina dakau jai egunetan batez ere, erabiltzeuela, taberna moduan, urteko diru ateatzeko, jaixa bertan bukatzeko, eta, dakizu emez, ez dakit, balin badakizu ere bai. Hor gaztekin eredu askoraz. Grupillo bate oleke, eura mutaketan, pipa jan, eta telebizta ikusi, punto, izi gertatzen. Eta beste batzuk, etxen dabe, beste aktuazio batzuk, asko jentie, zoratzen da benak. Futbolea jolastu, komentatzen zenuna, eta beste hainbat. Hor jakitun geare bai, azkenengotan, gero eta potolua idala bihurtzen, goatzen naiz hauteskundia bukatuta gutxira ja lokal batekin hasi ginela ja arazoak eukitzen, gero beste bat sortu da, arazoak sortzen, hirugarren bat ere erdibidian dijoa ja gorut, kanpotik enteratzen ga, gazte urteten da bela horre, ez? Gazte lokalen eredua ere, batzuk aidia bideratzen alde batea, eta beste batzuk aidia jarraitzen taberna itxura hori jaixetakoa, eta horre gisa da ordenantza bat badagola, herriko ordenantza bat badagola, egisa esan bere garaian nintzen da oso zurruna da, baina gaur egun gazte lokalak iten nahi dianak eta zurruntasun hori da bata zurixa eta bestia beltza, ez danak, baina konfliktiboa bihurtzen ez zaizkiguna. Orduan, lanketa bat eitzeko, zigea lanketa bat eitzen, oain, entzuten bali madu ze bain digan ez gehi jasotzen datuik gazte lokaletako erabiltzaiek eta lokal jabien erregistro bat iten nahi geha aurrena, berez aurrenengo puntu hori izango litzateke jakiteko ze lokaletan zeintzu dozen, zenena dan lokala eta ze egoeratan don, eta hortik aurrea lanketa bat azteko batez ere bi helburukin bat, elkarbizitza, ze auzokide asko eta leku ezberdinetan, kokotetik pasatadoz, batez ere jaixeta, baina, beste egun puntualetan ebai, beste batutan isa zara, eta gero bestaldetikan, behiratu behar deuna da ere bai, gazte hoien lokalak ze egoeretan dozen, eta ze karga idian jasotzen. Ze lokal batzutan, igual, egun pertsona idia sartzen, irisgarritasuneko arazo oso larri batekin, eta egune baten zerbait gertatzen danean, zenena izango da, responsabilidadia hor dozen gertau aldan guztiana. Orduan, batzutan gaztien bururare gustatzea jutia, eta uste inkonsentzia puntu bate badagola. Osa, guzti horretan, danok izan geha gazte, danok egitu 16-17 urte, egisa da lokal batzun gaztiak ja 30 diala ere bai, oza, beti gazte batzuk ere badozela hortikan. Orduan, lanketa hori inbehar izatea, izet primordiala dala, ze ordenantza azte mali emagea, arrajatabla betetzia mundu guztiei danak itxiko ja. Eta danak iztia ere, ez dakit, gaztiek daken, gaur egun daken aukerekin, osasuntxua izango litzateken errexantzat. Gaztik eukibere, gune bat eukibere, gaztik batzeko. Beste gauza bada, arau batzuk eingiz, nahikus horrozatiz, hori holan balitz, taberna baten besteko inbertzinien golitzake, isolamentuak eta atiak, eta uretzen, guk minimo batzuk egon berdi ez, gitxien eskua, segurtasuna, gero gundi egon berdi ausotarrai, orduak, no año dizen, ze aforo dakarren, guke, elkarte gastronomikutan hemen baraz, da haretak ere euran limitazioi. Ara jun berde, kanpoko jente bat, bertoko
elkarteko batekin. Baina horrez ere bia libre hon. Ez ere erosein sartu. Eta gainetik erabiltzen marabe, ez dakit nik, likorra ero, alkola ero saltzeko, eta gainetik kobratzen dabe, baina hori arazo handitxe da. Orduan, nik uste dole lehenko, gubila behin zerrenda batein, bai auzo lokalan jabiaz, ikusi, teknikuk izango dabe lokalak minimo batzuk kondizionio euki berdabela, erabiltzeko, gerokun bai eure gaztei bai epinikoak limite batzuk, eta engorau, progresiñoi bat engorau, eta engotzau, fiskaliza, engotzau, ikusi, engorau, zelan, hori lehen behizan. Baina, bueno, on ja, bizat, ja, zeride egitxua bazen gorau. Porque azken batean, herritxarrek esan gorau, aragua hemen da. Aragua irakurri berde zelakuren. Gauzik gukiztu nahi gaztia ikentzei lokalik. Baina, bai engotzauela, zeinek etxen daben, jarraipien bat engotzau, eta ja epinik gotzau limite batzuk. Zer da limiti? Hori bat itxi? Multa bat, orako, ez, izunik ez, zein berde, lokala itxi. Denpora, eta gaina be lokala izileke, nire ustez, ez izileke emon, baimena, listo, baimena utetxo. Ez, prekaridade baten emoten da hori. Minimo batzuk nik usteet kumplitxuen bihar dago, eta Duda baik. Nik esan dute, haitxatu detenian lokalak, ez da lokalak danak itxitzeko, ni mucho menos. Jendiek gaztia gure izan geha, guk kalian ibiltzen ginean, behiko plazatikan goiko plaza, zine atzian eskuta, atxukalen zigarrua erre, geu ere ibiltzen ginean kalian. Ez gendukan aukeraik lokaletan ibiltzeko. Ez esaten lokalak itxi, baina bai kumplitzeko gauza minimo batzuk, porque ez da batere agradablia eurako porretan dozenian, gabeko ordu batetan, ez noi izaten 10etan, goizeko ordu batetan pertsonak batzuk deskantzua bihar daue. Beste batzuk jaikin bihar dia, goizeko 6etako lanea guteko, o goizeko 4etako. Eta goizeko ordu batetan, dunbaraka, opatinetia. Eukidoala temporada bat, egunero, gabeko 11etatik eta goizeko ordu batak arte. Nik ulertze gaztia dia eta rebelio punto hori eukitzia, baina... Lehen izan da maure baloia joten da bena, eta patine joten da bena, horrek lokalan kanpuntaz. Antxegatzen diz, eta gero urten gora bezarrataka, baloia zebiliko hori, goizeko ordutan, ordu bizitan, 3etan, erotan da. Horrek gauza guztik, ebita biau. Aktibidadide lokalana, baina lokaleko erabilgartzak epitxe dabe, auzo kapu nintzen diz. Hori da, neurtu bihar dana, azken finean hori da. Hor, gaidanetan bezala, eskubideak eta bete biharrak, ez? Eskubidea ere eukitzeko gaztientzako aizialdi guniak, baina gero bete biharrak ere, errespetatzeko auzoko elkarbizitza. Horretxe limitik epini berdiz, zuek zure lokaletik ezin zurten. Ezin zurten, etxeko, egin berdiz, zeure... Bai, oso ondo, gai hau ikutsiarren, bereziki nire bere, batzun ordezkari gisa, horretara etorri geha, ez da. Eta da, oain agertu da, eta eskerrak agertu da lago, eta udalagia gaixia bere eskuan hartu, eta, ikusiko deunun amaitzen da. Irakurri deunez, bai, egunkari baten obesten, eta telegramen udaletxeko hortan, ze asmo daukazuen, pausoiek emateko, elkar bizitza oinarri eta helburu. Bai, gertatzen da, kale batzutan, paseuta gozela, ez? Baina, pauso bada. Orduan, agertu dezuen nahi horiekin eta galdera bat obeste. Dinamika horretan, 4 atal ipintzen dezuez, 4 atal bihar diela, nahiko genukena da, auzotarrok, bukaeran, erabakimen horretan, jabiak eta gaztiakin batea, guk ere, auzotarrak ere, parte hartzia eta adostasun oso batea, aldik eta ondixena iristia. Gero, erlatibua da, gaur egungo ordenantza dakarrena, ez da zurruna dan, ala batzuentan malgu dan. Baina, begiratu behar bada, ez, horra agertzen da, zarata eta hortute egixeak horrek, adostu beharko dira, gaztia behar lokalak eta jolasteko elkarrekin neoteko, baina zeu gaipatu zela inize, bete beharrak ere bai, ez, eskubideak, bete beharrak. Orduan hori, auzotarrok ere parte hartzia, ordezkaritza bat, eta gero noiz da batez ere, ze gabona datoz,
Gabon zaharrak, gabonak, berriz ere ukiko dugu folkloria. Bai, eta ez hor, aipamen txiki bat bakarrik hau, plan hau aurra eramatia nahiko epeluzia daka, 6 bat hilabete daka, baina bixen bitxertian gu ez goz ere gora beira, eta bueno, gatazkatzu batzukin ja harremanetan goz. Egon ginean, bere momentuan, baretu zan, pixkat, gero berriz zazizian, hori umiakin bezala momentuan bronkia ematen diozunean, kaso etxe izuela, baina zeitsuan astutzezako, orduan ere astu zan, eta berriz ere, berriz ere batu bihargea beurakin oantxe, urrengo gunetan. Oso ondo. Gaixa, hola, edo beste gai bat beste aipatulike, edo gai honekin... Hemen zobetenak... Claro. Bai. Ez bali bada gai horrekin lokalakin ez bali bada... Hori da, baten batek. Bai, bueno, bat komentatzeu internetetik ja izteko asuntuakin, edo zein tabernai bete beharrak eskatzen zaizkio bezala, lokalai minimo batzuk eskau behar zaizkiola, eta ezileikela goizeko 7 arte lokal bat jendez beteta hon tabernak itxiago zenian. Gaia hori da. Hori da gaur egun lokalekin egun puntualetan, edo esain puntualetan, segun ze lokal, danak ez dia berdin. Lokal batzuk doz ez daula inungo arazoikan, eta beste batzuk doz, ni batekin lokal batian ja bibiderre honai, eta beste lokal batian, beste kide batzuk, bibiderre hondia ere. Aguantatze hilabete batzuk, bai, kalbaixo egun arte. Bueno, creo que barakau, udalak eraikin eta auke eta ebitzen diz, arduri danutako. Derrebente tokia jasotetenean telefono, ez da atzore bai, esatezuko, ez que ja barreta burla. Ulerten, ze gauzak itxeko moduak badoz, guk lokal euki genuen bere garaian zarautzen, eta ite genitun gauzak, baina ite genuen bizta pixkatekin, eta inorrei molestau gabe. Inorrei molestatzen estiben bitartian, kontua da nada, ja biziketetza arazoak dozenean, ja radarrak piztutzea, eta radarrak piztutzeanean danana piztutzea. Ordan, bueno, hartuko show, intentauko dugu aldan da onduena danon bidea jutia, eta espero dut urrungo urtian behintzat ez egotia gai hau hemen gainean. Oso ondo. Hor pasiatzen da ibiltzen gea. Bueno, jarretxu. Atzaldean, gu gatoz Feliz Txurrukan kaletikan, gure temia da kontenedorak, zakarrak, zela dozen. Dauz, 10 kontenedor, bai, urtietan goaz, 2021 ere jaso gendun firmak, eta fonginan udaletxea, eta gauzia da, oan ere etorri geanian, zakarra zozenan kanpoan, bidatureu kontenedor barruan, utza zauan, kartoiak eta hasian, baina utza zozen. Ze kontenedore tipu baina organikoa, ero? Oan urdina, kartoienak, baina kanpoan txozen. Eta gero, gaba, zibiltzeian kamioikarak. Atzea, urrea, pitarak, Ordoz, gai pilua asko bat konteneran egoera beak guk uretik anazita, konteneran egoera batzuk eta eskau izan duguan komuniai behi baino gehotan, adibidez, behirana daola plastikoak dana kanpo atea eta hori mila biderra eskau dugu, eta bai, baina behendik anazte aldatu. Bestaldetik do, pixat erresumen bat iteko arazo danana, jendia horrea jutean eta lurrean lagatzeuna, atzea ez pasatzea dikan, atzeko bidea pasatzea digan, hor aldeude bategat iriki kontainerrak atzea behira, aurrea behira, kamioian hundigan hartu berdun. Hirugarrena da, kamioiak sartu berdiala, kamioia hundixak, leku oso estu baten, eta hastian minimo behin opitan ezin dula jaso kotxia gaizki aparkauta dozelako, hori ere bai, gai horren barruan dana, ingurua ez dola garbi. Ez da, sarreria eta itxura zatarra, eta aparte, gu rejun ginean bizitzea etxiaken aurretekan bi kontenedor zozen, da oan amardia, oan etortzeia erdiko kalekua, beko plazakuak, inkluso moiakuak, eta azkenean, eta oan neuan, baina udan, horre goten da
usaina, moskitsuak, Gutakau hor, arazo bat, hor da, batara RU, residuos urbanos de kamioik ere bitxen abena, hori de talde bat, eta ero bestire LV, limpieza biaria horretiz, ja, garbitzen dabenak, ez? Xabixat euran arteko, ez da baideak ez diz ondo hori etxen, ez? Batzu plus batzutak arrelako, eta hori besti horren etxezku, euki izan dugu, zamar boltza laten dabela iguale zamar potutan, eta hori ez da leurana, eta hor laga. Eta orduan gu eurakin hor gabiz hortan. Ez hori bakarrik, kristalezko igluk, bete arte eta jentik ja lurrian la arte, ez dietortzen batzea. Honek kafian horrek, ez diartzen. Ni deitzetan dezke, eso lleva la empresa tal. No, la empresa tal no. Udalak etxen dau, kontrata mankomunidadia. Eta gero mankomunidadia etxen dau, zu kontrata beste matei. Eta gu mankomunidadia izan ez zau. Haben gu bila ertxarrak zuei izaten hau betetara eta hau ez dala beteta. Guk egunero dakau ez da bai deuraken. Adibidez hemen Zamikoiako organikua epinirabe sujezinio bat. Sujezinio bat, lehen holan zina, batzutak arre holan inozi horrezko abrazaderi, eta beste batzu epinitze holako postetxu bat kandau batekin. Auzotarrak esaten dabe, zikinoten dela, hango kanalatzeku eta ezilekela garbitzu. Zer gertatzen da? Biariako garbitzen dabenak, ez da garela giltzik, hori mobitzeko, aurrean dugu nintzen, ezin gendu mobiu, kandau birde, orduan hori dakar kamioik etortzen esenak. Orduan, orna bileuraken harremanetan, esateko zu, giltzelaga LV-ei, limpieza bierakoai, zabaldu, eta atzi garbitzu. Eta, ez que arazu, egunero gauza zuten di. Zuen barritxun? Baina. Bai. Mañelen, Zamikoiako Mañelen etxe. Hori atxin nahi doa, esaten ba. Hori ezildek iriki. Hori ba, bera tapia, hori izan dara, organikoan da izatezu. Organikoena, lehen irikitzen zen kostata, eta nik aste honetan ez dakik junaien, astelenian o ez dakik noiz azkeneko, eta berde ipintzen zen, txartelakin, berde ipintzen zen, ematen ziozun gora, eta ezintzan iriki. Ezintzan iriki, orduan. Zein behar dezu? Ez. Zein bizuena, zuek guri komunikazioa. Abizua pasauta zauan, lehen ere hori geizki zauala. Iguale... Ja, ezke hor, zuk hori bixaldu dezu eta jartzen zen duen hori xe, abizua pasauta zauala. Neri esan zien pasauta zauala. Normalean, linea berdetiko sartzen danean, normalean, gu mankomunidadiakin jon ia egunero do, egiz esango burrukan. Burrukan, ze azkenean guk ikuste deure bai, pixkat komentatzen zuan abeak, guk ikuste du zenbat ordaintzean, urtean, zenbat ordaintzean, eta ikuste deuna da gero zerbitzurako orduan, hor dago arazo oso hundi bat, behaiek dake arazo hundi bat, mankomunidadiak, hitzarmen kontuakin, kamioneruak eta kalia garbitzuna, pixka jonek komentatu duna. Orduan, zein da zenena diskutitzen ari dian bitartean jakaka bildu da. Baina kasu honetan, adibidez, organikoa. Ez teu irikitzen. Hartutera, apuntarot. Bai, ogezki irikitzen den. Linea berdetik sartu, linea berdetik oguri komentau eta gu momentuan eskatzen. Ez da bir, ja hartutera noti. Ja hartu deu, Bixar bertan ja deitzen da, ni bixar bertan deu deitxukotzat. Hango aldu da nahi, arantzara bera eta deitxukotzat zu. Hau kontenedora kendu eta aldatu. Eta giltz. Bai, idoiak esan doa moduan, eta zeuk ere bai, hor, atze partidan, zikinkei handixe hoten da. Enbiarrialako eduki ontziak atea, eta dana garbitzu kanala, eta hori dana hilabetiek eta hilabetiak garbitxua. Eta horrean zikinkei hoten da. Eta horrean bateko besteek tope, eta hau zer da, oantxe da, hauzoz, eta baldin bazua zesan, Hori garbitzu txan dugu, zarri, porque obri da, biladioneko obriaz, mazak, zementuk eta korriuten eurixaken eta antxe topetxe ban. Eta hori lehen begarbitzu dira gau. Azkanengo ni pasan etxanin, kontenedora ikusteko, ja, beste sistema de anklaji neukan. Eta orduan, deitxuen bitzau, eta esan bitzau, giltze lagateko. Lagateko, garbitxasuneku bai, mobitzeko kontenedorak. Bai, ez, hori aldatu enberde. Ipini aldatu, ero, etorriko era, tekniku, ero kontenedora kendu, eta beste bat ipini. Igual, utzinko iso, barkau. Utzinko iso, ze behaiek azia gaiakin, da azkenean, Zamiko jaino jungea berriz. Ni gauza bana izuet esan. Aber, badakasun esperantzia, guedakaun hor 10 kontenedor, pizka repartitzia. Porque... Lienzo zen subterráneo. Hori.
Eta eso zen horren beste, oan dana dia... Hor kontua da alde zarreko danak bere momentuan oain dela 6 urte hola, bai, nik uste, bai, izango ja, 5-6 urte izango ja, area moitu zian, ze kamioiak gero eta hundixo dia, eta ez dian kabitzen alde zarrian. Orduan, nola etzian kabitzen, gero eta kamioia hundixo, eta gero eta kamioia hundixo, atein bertzian hemen digan, zeleno adibidez, ludoteka aurrian baso zen basurak, hemen albuan zozen, Mila Frutegian aurrian zeuzen. Eta guet danak hartu. Claro. Bai, osea... Bai, hola izan da. Ez que goz, nazkaina, baina azkauta, Sistema bat, a ber, aurten epinikora be sistemia, kamio iratzaten da benian, jakitzeko, kontendorak zema kargarakarren. Eta horren, balorakora hor, ia bi hon berdizen gauza bakotxeko, bai, baina nahi, eta orduan... Baina, danak gaur kalian, eske, oando... Claro, eske, atate marabe kontendora, erdirik ez dala, eta kamio itorten dauna, kosto gehiagoa da, eta bi espariz bete betxen, enbaldera, kalkulaen berdabe, ordenagailu eta karreia jakitzeko ze kargarakarren, eta area zen birde ba, bat birde, ero bi birdi. Neri oso ondo iruritzen zat, eurak behiratzia euren interesa itxio. Ni noi behiratzen, erritxar moruan, bai, mankomunidadiak, oain dala 2 urteo batu ginean azkeneko ni etorri nitzala, eta sala berdina, eta dakatela linea berdetikan sartuta ez da izen bat, eta danak, osea, azkenian, hor, irizgarretasunik esto, doko iskia altzatu bihar dana, barkau, 10 kontenedore 10 kontenedore tartetikan sartuen bihartzea. Piskatarina baldimazea ondo, segun zeinek, ezin dugu bertatikan pasau, Jauzi bende baten bate, Claro. Gero gainetikan... Bai. Zuk otakazun argazi hor, atzazu, ez da, baini bari zer da. Jaxan pasata gero, nahi uzan, boltzan dixak ekarten diz beltzak ekarten diz, eta laten da txelurrian. Jaixetan bakarrikan ez joan, baina hori baina baki hau zentzutan izten. Basi multa jartzen jendiai. Baina hori ez dela etxe bizitza bateku. Hori de komertzio, hostelera, o lo que sea, baki hau. Orduan, arabaja eta haren boltzan dixak anepini, ongabiz etxen, nik mankomuniadin bileretan juten da, eta epinirabe, plan bat epinirabe, eibarre epinirabe, hostela izako kontrola bat etxeko. Zegertan da, ez dela efektibua, porque zuk hartzen motzazu taberna batei, eta gero botatzen mozu, etxetazu lanak endu hostelerako bai. Hori izan, hori helburua izan hori. Helburua izan, fiskalizateko haren boltzetan barru zer dan. Porque harek, enberdabe, plastikoak leko batea, organikoa bestea, kristala bestea, eta dandok etxen du bezala. Ez ere geine jaibuztiken gabeko ordugar tabernak eta hori, eta gero hartute boltzia hola onda barlaga. Hori, azte bukaeratan ere bai, Behin baino zarritxa boltzi geuk ekarri dut nabe, bai, erdiko plaza... Baina... Egon, barkau. Baina horretxekin gabiz. Momentu bat. Nik uste hemen bi gauza dozela. Alde batetik kontainer danak ordo zela pilatuta, eta horrek generatzeun arazo dana inguruko etxe bizitzei, hori bat, eta gero bestia da, nola daun, situazio hori. Horren garbiketan inguruko lanketa bat guk mankomunidadeakin behin bainoetan esan dugu eta jarraituko dugu egiten, baina beste gauza badago, kontainer horiek sakabanatu berbalimadia noa eraman. Nun baitea eraman berdia. Orduan, nik, ez dakat inongo problema ikan, hausokidea egin, batzorde bat o lantalde bat iteu, haber topatze duen, noa aldian eraman. Lekon bat bilatzen baro, onda bian obra. Ez, baina reparto hortan, esan bilatu berdeuna da, leku bat, eramateko leku bat. Hor kontua dana da kamioiak, bai. Gu, prest, topatzeko. Ondakau? Bai, ulertze hori nekan. Bai, sinistetzu. Guk total... Gero arraineko uzainak eta. Vale, intentauko dugu, barkau, eske bestela herriko, etxetan ni erdi erotzen nahi nahia, atzetik eneko bronkakaraka. Bai, eta eneko bronkakaraka. Eneko bati burriua ez talako. Bai, orduan, nahi bai zuen lanketa bat ingo dugu zeuekin batea, eta ber topatze deun nola aldeun soluzionau. Ez da erraza. Ez da erraza, azkenean kaudal haundixa izazte hartzen herri osokoa.
Baina, bueno, iseritzia da, eta intentatzia behintza zer topatzen, eta ber kamioiak noaino aldian sartu, eta aldeun sakabanatu zerbait. Bueno, ni pentsatzen hor, guan ondozen nahitzen, hor komentoko parian, hor toki edarra dauela. Baina, problemia, danak area eramatia, hori izango litzateke bidetako bat. Dana o... Ez maezu dana eramaten, azkenean kaudal berdin eukiko ezu. Ulertzen, ze areaino ez diaiatuko hemendik joaztenak. Inorek ez du esango, ostras, hau beteta do area jungo nahi. Osa, ez topa hor dakazu, eta inguruko danak hor botako zue, eta erdiko kalekoak hor botako gue, eta danak hor botako gue. Ze, o danak eramateia, o lagatzen malima ezu, soportauko gue, 5 kontainerrek, dana, eta beste 5 kontainerren goia erdi utz. Ulertzen, orduan, pixkat, nik uste lanketa ez tala erraza, eta erraza izango gazan hitz emateizut. Zer, haurea egin ordu asko pasa ditut, hitz emateizut jain da gongo zala, eta ez malima dogin da, ez talako erraza topatzia, eta laneako prest, jartzegea, eta guazen bilatzea modun bat, eta linea raia gorri horiek esatezu, goizeko bostetan pasa berrean kamioia, gu landuko deu, aldan da geixena, mankomunidaia, esan behitu, ezitzazte ordu hontan jun, gu hori, mankomunidaia egin, egixe esaten abezu, burrukangoz, astero. Basteia behatzi txardietan, lehenengua. Behatzi txardietan. Eta amaitzen da, bost pasatzeaz, más o menos, 3. Egunero, 5. Isa. Egunero espara? 3 seguro. Eta gero ostegunetan, beste kamioikara txiki hori etortzen dana, garbitzen dana, danian egoten. Horregaina, ni ez dut esaten, suabe ipini behar deuela, baina bumbaraka botatzeue, goizeko dunetan da, azkenean Buizkatzeu da, bestela hori, suterranioa lehen zozen bezala, ze gu 2021 gendunian idatzitxa, zantziguen hori, arazua zozela, arratoiak eta kabiak, baina oan goiko plazan ikusten dugu. Hori bakarrik gelditu da. Eta hanbe barakau. Danak enduta dut, ja. Goiko plazan bakarrik do, eta beste herri danetan jak enduta dut, ja. Eta herri askotan ikusteia, kontenedora dozela, baina txukuno, notorio, kanpoko jendia ere etortzen dana, sartu herrira, kontenedor horreganak itxura politxa ere ez dugu etxen. Gabiz, mankomunidadin gabiz, esan da, hori formuli ez bandurten. Baina problemia ostalerizatik asko, eta sozietatik, eta askotan boltatzen dabe, de todo. Hor dakau, pentsata, etxi lan bat, udaletxetik, porque horre boltza baltzak, ostalerizatik utiz, emoteko baliabide guztik, eta ze egin berdaben. Polizia biharra egin behileke, ez da gazu besteik zabaldu, udaletzen gujun, eta izan dugu. Dokumentu paper bat, olako faturi eta horrena, eta jakin jo zeintut izena. Gu boltza beltza etxekan ez gabiltza. Hori ez lehen ezatu Gu dana, generalia. Boltza hori berdintzak guzeinena. Boltza beltza baki hon dut izen. Eta hor baina ez tikola hortik angaia. Gu hosteleri kontrata. Baina gaixa da, gabizela lantzen, bizkat, lekua, bizkat... Hori, klaro, gu ez gozela... Bale, laneako prez gurekin? Bai, gurekin laneako prez? Bueno, a ber alde onzu zerreman asuntua, bale? Bai. Bueno, lehen esan enoan, horre ibiltzen gara gure kaletik eta Santa Bata bueltan eta bat, eta jende deixente ikusten da, edadekua kapatzuakin eskailetan bera, jetxiera, atxitxineko zehortan, eta horrean da, hemen bazauan, igo ailua etxeko proiektua, eta galetuk hori ere. Bai, da ambulatu lehenkoan entzuzeko bat jaso ikusi genuen, da Jesus don bronka bota zigun. 40 urte zegoela itxuiten beria, eta ber noiz aiatu bertan. Horrean, ze planetan, entezue, hane goikuare egin da, eta ze planetan da, kazue, noizko aurrik usten dezue, jende bate galdetzen doan galderi, ez da? Bigarren legislaturan, lehenengun hasi ginean, Iriagerre bukatu genuen, geure legislaturan Iriagerreku izan, gerekun izan Jose Maria Zibarrekua, eta honen jau Gaztaineta. Ondakau, ordazena, esko hartin dakau, isalekena ambulategi isalekena
komentuan oinarrixak ebini ja horra residentzia, Samieleko residentzia aiateko, hori ja, nik uste ja etxen daunian parkia oinarrixak epiniko hori zela, ja arrankateko nuze puntu izango dan. Eta gerokun, igual datorren urtean igual etxen da proiektu bat etxen da, eta gerokun, etxen da, igual, 2000 eta ez ota zein ez para, igual ota zazpixan, ulertzen, baina hori ikusitxe da, horrek bizak izan duten bezala. Eta beste bat, atxukalekua hori hor da, epinitxe, atxukaletik, gero altzateko zamikoia, hori bitxalike. Ulertzen, horretak hau, eskuartin dako haunak. Gero zuku izazune dentizinak. Dentizinera hori Grupo Eibarrek dakarren proiektu, hiru fasezin, hiru bloke etxeko, bata ontxe indana, palmondo indana, eta gero gun bestide entzuzeko hanen inguruan, beste bloke bat, eta gero besti izan, txaleta egon lekuan, baina gelditxure fue, kapos, eta horren gelditzen di, beste bloke bat gelditzen jatuko zen. Orduan, hitzarmena izan, Grupo Eibarrekin, telefonikatzi hanen beste igogailu bat, hanen esplanada baten parken batero hori, eta gero beste igogailu bat, altzateko, entzuzeko, azkanengoko etxita. Orduan, klaro, hori ez da udalana, hori de proiektu, Grupo Eibarrek dakarren proiektu. Guk udaletxin, ezan gentzan, ezinbesteko aixen berdela, hor proiektu bat. Eurak etxen aben etxipe, beste balor bat egikora, baina guk hori, bentsat Holandak, Holand etxen dugu lotzu entzuzarte. Baina hori deia iniziatiba pribau eurana. Ez dakea ondo esan gora ben, baina barakare proiektu ondartute. Orduan, etorten dizenin? Azkenean beharrak, ikuste eta uso danetan. Igo gailuak ondodoz, baina atxetxin aldapa berako eskaileta horrek, eske olako kaleik ez tomotrikun. Olako kaleik ez tomotrikun. Hor dakau ez hori bakarrik, hor dakau, argirik ez. Argirik ez to. Txarto peldainuk ez da zondo, eta dakau usuk bebai. Usuak eta etxia eta etxia bera, txarto. Bueno, hori etxia bentsat ongu lehen, dazen eraikinak egoera txarrin, bai dakaunak bai kondekalea zieran, da bai erdiko kalian, da, bueno, dakau ja horrek identifikata, eta euran jabekin, ja, bueno, batzuk ez da jamonik etxen, baina enbizu, bale, epinin bikutzazu limite bat, porque batzuk eta karrena kanalik apurtuta, eta beste batzuk igual alero bat igual dindelizka, eta beste bat akarrena humedadia ez dakarrelako ondo babiztuta alboko etxiai generatzen da humedadia. Horretan da zabizata, aparejaduriak eta horretan da gize. Prozesu, prozesu erungo erau, eta gu egongoaz, insistiuten, hori nun bukatzen dan. Orduan, atxitxikale hori, hor daka, hori argi gitxi. Ontxe pasaro kratxer... Eskaietako kontuakin, hor gaizki erten zigun, guk gendukan proiektua kale osua berritzeko, ez eskaieta bakarrik gero aldapia ere bai, Beko plaza arte, eta gainea gero Beko plazatikan batzen zan Merkatu plaza ere hor arlauzak jarritxa, piskat irizgarrixo izateko ere, da proiektu hori lizitatu gendun, hogeita bosteko hasieran zan? Hogeita lau, igual, bukaeran hor bueltan. Eta inoketzoan hartu obra hori gaine orduan zan, kaledana zabaltzen zan, eta bitxartian barruko uren tubuak eta anak berriztentzian dana zan. Inoketzoan hartu obra hori, eta gelitzu ginean, ostras, igual, beste vuelta bat eman behar dixeu, gitxienez eskaieta konpontzeko eta hor gelditzu geha egisa da, eta ez dugu aurre eraman. Hor kontua da ikusteana da, kanpotik ikusteana gaizki dola, baina behin konpontzea juten danian, barrutik dozentu berixak doz zar-zar-zar-zarrak. Orduan, aurrenengo proiektu haura Zankale osuan, ja behin altzatzeanean, dana ondo itxia. Atea zan, gaina kantidade bastante majua zan. 200.000 euro zian. Eta diru aldaketak eta ingendu zen, barruan, eta posposigo zen. Konkursoa da zan, baina inorretzan aurkeztu. Guk eure hartin eukireu ez da bai hortan. Gauzak ondo etxeko, zukezi zuepini, kubriu gauza bat, arrazu behian danaz. Orduan, zuk hori, eskilarak emikiri errezena, hori txeda errezena. Dana, pla, gainetik emitzu plaka barri bat, eta listo etxen da. Baina, klaro, arazu barrun bara, bixarrero etzi, igual apurtu txingatzu. Guk horrek gero, horre deskantzilune urane tubeixak apurtuta, etxezu eta einzan enpalmi. Baina, klaro, eskilari garbitzi, barritzi,
ba igual ez da igual momentua. Igual da, apurtutakoak konpontzia. Eta epini, porque dakagulako, ja proiektu handizago dalako. Porque emir dalako, tu behitxa guzti eta danak eta berriz. Orduan, guk gauza baten gero garrero apurtzeko, bizkat... Horenik ez dakiz ze arazo dauan barruan, baina kanpuan... Baina zuk, zarra itxuri eukiarren, ez da aldatzi bakarrik. Ez da itxuria. Bai, handaz partxe guztitaz, handaz partxik. Dana apurtuta doz. Bai, baina fijate mazaz, beti daz batzuk partxeata eta partxeata. Guk hori epineleike, porque hori txera errezenata. Hori iztakazu lozabak endu, berze barri bat epine. Baina jakin bio, egunen baten, dan apurtu bir dagoela. Hori txera gauzi, ez? Eta gero argixea. Argi puntu bat. Hori errazo da. Hori ilun. Hori bixar bertan, Xabiai izango zan, bedatzeko linean dazen, eta epitxeko fokuk. Hori ja... Ez que holako kaleik ez da mutrikun, Eta gaina be azke bitxet, da? Gaina be hori kali, goiko, atxitxin kalekuk eta zamikuleak eta da, bertatik batik. Baina, ez que ez da holakoik eta badakitz jendia amilu dala, eskaitak ez da zolako ondo, orduan ez dakitz. Hori bitxar hortan, ja esan dara, eta aber behiak nondik bihatzen da. Eta eskilaria esan dugu, guk eskilaria proiektu, hori ikusiko hori, baina ordakaun lagan hori, horren neukipinikotu. Ez nahi zan. Bai, nik seguro ezen. Hori engoro. Baina ni neuk hori apurtu eta gero epini eta gero ostabe apurtu, ez dago sentidek. Orduan, engoro nera, epiniko ero ondo, azkaren gero peni emangozko apurtzi beha, baina epiniko ero ondo, baina... Ez, kontua da, einen behar dela. Bai. Eta deue gaina beha atzo bertan zan eman, ez que, hau zei junera, hau zer hori. Emoten dago, hola, pelikula, sustoko pelikuletan atateko. Eta izan behartzan obra bat egin da egon behartzana, baina... Bai. Baina esate izuten gendun paso danak, gendun proiektua, dirua ekarri gendun hau dana, desierto gelitzu zen, eta geure gelitzu ginean pixkat etzakigulan zela heldu, zengo deuan aukendu, bestiak endu, partxeatu, eta hor gelitzu zaku. Ez dugu aurrea. Adibide morure, ez da? Guke bidegorriz eta bidegorriz zaten dugu. Baina bidegorriz ikerek zeleken, zaneamentu esposo etxen. Horren, lehenko zaneamentu inbere, bidegorriz ere errezena. Eta lozak epitxi bera errezena. Lehenko berdiz, barruko tripak arregla eta gero gainitapa. Atzea mikrofono pasatzen dago. A ber, ni neuke eskakizun simple bi, edo, satixi erretzeo ekamen ikustuten da peño. Barri doe Feliz Churrukara jota. Garaje badokogu Feliz Churruk azpixen. Azkenen goindala urtebiko batzarrin me komenteuna ban, eta esan, baiet, aldaketak etxezen gorruntzi, zauzela plangintzi parkinen aitzeko, gure garajeko salidatik, azkenengo parkina parketan egoren kotxe, gatzatxoa parketan badau, begoi zentimetro kotxe ateatzeko, kriston arazukin gabiz. Hor da, inbalidun parkin bat, da bi parkin ziztrindaz bakarrik. Ez to bentan askoan metroa gora parkin bat anun lauta pinita hori pasu hilibela gati. Zure garajire, patxan handik, albutik guten da, asiera, bakarra dana. Hor dakau, bale, bihar zuri errezara, porque pivote bat epitzen da, markaten da hori, eta handik atzea, inok ez da parkako. Beste arrazuak hau, kamioi kontenedora atateko, aparkate marau, gaur egun din da minuz baloin eta kaunde, lehenko aparkate marau baten bat bizkat kanporo, ja kamioik ez dago zakarrik ataten. Bueno, urrekua, ero, bai. Beste konteneran, orduan izan genuen. Hori zuena. Orduan hori kontenera, espirana ez, hori kontenera enkoraunera, piboti ipiniko zuen guatzin, hori bai, epiniko eraue limiti, gero kontako eraue ze aparkamento eta hileiken, eta gero kamiointzako laga bio. Orduan, ikusiko eraue, a ber, ebita bio aparkamentu kentzi. Igual, kontenera igual, igual beste nondo eromiko era, ikusiko eraue zelan gelditzen da. Baina alkaina bezala eskursan ditzan aurrera. Parkatu, baina piboti ez epini gaur egunin parki deuen legun errexi, Bota metro bat aurrera, bestelan, laliamos iparda, Gira enbizu eta, baina ni zeuekin egonaz. Nik ungo da xabiaz pibotiaz eta engoro, kotxi epiniru gara maniobretxeko eta marka amendik atzea. Guk uste epiniko izan baik. Ontsabe pibotik epinirau, entzuzen epinirau, kontendedorak daten dabe, euran debe modure. Orduan epinitzau pibote bat atzetik,
da handik ez da pasako. Eta beste gata unik erratzeko dara nire ustez, baina, bueno, jozun eureko, almazan eureko partien, parkin de motos emoten dau. San Agustin behatziko aurrin kartelak epintxazu udaletxeko postan debekatuta aparkatzea. Da gurien ez da ez epinitxe, ingendu solicitud udaletxera eta dana, eta inok ez da erantzun ez ebe, eta ziren aparkando motos. Ez teu erantzun, a ber, jaso noan nik hori, eta udaltzainekin ere jarren izan harremanetan, eta udaltzainak egon zian gainea, abisua jartzen, hori ez dela aparkaleku bat, eta horrez aparkatzeko. Eta orduan horretxekin esaten gendun, errezena da, abisua jarri eta multa jarri, baina geuker ez dakau tokirik motorrak aparkatzeko, ez du herrixan. Baina jarri gendun, bai, horretxekin pentsauta, jarri gendun, etxe baten azpixen kartelak epinitxe, probitxut eta bestinez, zer diferentzi da, papaitxen legun epintxe da, legun. Baina igualen biharko dauna da bestiak kendu. Ez que ez da nahi dut espaloia diala, orduan hor berez ezin da aparkatu, baina kontua da ere motorrai, motorrai ere irtenbide eman behar diseula, baina eman zixeun, eta gaztetxe aurrian, kotxe bat aparkatzeko tokisa, zauana itxurri parian, kendu gendun, eta ordoz, ez dakit, lau oboz plaza. Kontua da, jendia ez dala juten horra aparkatzea. Claro. Eta eleizatzian ere jarri ditugu, eta albokako hor ere balkoi azpixetan aparkatzeue. Eta Jose Maria Alzibarreko... Aterpian, albirate gaztainetan, aterpian, aurrian du motuan tako. Fundako paritxu biharko dugu, ez dakit. Pilo bat aparkamentu epinido, bai gaztainetan epinido, eta igogailu atzo, junginan nire ara izan genuen, motorra sartzen da behan barrun. Eta epini bio, aparkamentu motorra da. Zehatxeken duro zuen kaline, zubixan epintxe ban, debekatuta motorrak, ordo batetik aurrea. Guk ez da nahi, alde zarrea motorri juti. Ez da nahi, orduan, etxen dugu, jiru emoten dabe, eta handik urten. Eta aparkamentu motorantzako epiniro antxelekun. Nik hori, egokitxe, nindeuk egoitzi eta batean dota, aparkatzeko. Zuk izazun denun aparkaten da bela esatezu. Hane, pibotik epinero leku? Egon ginen da horrekin. Gai horrekin egon ginen, horretxeo jarri gendu zen aparkalekuak. Kebapan albuko eskaieran albuan, hortxe. Eta nik uste aterpian barrun. Vale. Jarraitzeu aparkatzen? Egon. Jarraitzeu? Egon bizkatet, egon bizkatet. Parkatu. A ber, hor, servizio publiko bata eta hori aktibitate ekonomiko bata. Baina hori, baina moto hori bakarrik ez dala, Jon. Dozela, leheno bezala, sortzi, obor moto. A ber, ari Josuk izango, da? Josuk izango etxelokala? Bai, baina azkenengun, ez Josu bakarrik. Izango tu motoran izena bezein nadan. Gure portale gaurreko partidan txea parkaute eta eunek. Bueno, a ber, baina hori, debekatu, ez que debe... Claro, bai, emogitxu. Bueno, auzotarrak, gauza, adibidez, erabilera publiko hori, baina auzotarran ingurure, eta hor, epineleike, zanez, guk emotzau kebakeko bai, porque azken baten lokalan baimena dakau, lagateko, reservata eurantzako. Eta esan etzan, motorra ez parte zarratik bezilekela bili. Bitzen amur errepartiuten, ez? Arepe dauke, hori. Hor aparkatu da benak barrun, segurutik xaun, herritxarrak, ero sotarrak, ero da. Guk hor, zuk hori izaten bazu, aparkamentu, eta ez da, eta nik enetzan, hain izan bizan etzan, Jose Maria Alzibarreko, azentzoreko handakan plazoletan be, motorra zartzen dabe, eta ez da guni hortako. Arek ez da karrelekoik, eta hanen bilo aparkamentu. Eta hortik, portikotik enberdiz, ata. Gertatzen da, gune batzutan trabaitzen duela eta beste batzutan ez. Desparegu trabaiketzen, bueno. Baina espara kejaik ez dugu izaten. Eta kejibara, ordunen berde, beiratu eta kendu. Eta zehatxik epindu aparkamentuk. Egon balitxak aparkamentu beteta, hanek dakamurure goxan hau kioskun atzin. Enjau aurrin beste bat, ulertzen dut, porque ja betete haute zalako. Baina leko batzutatik, eta gaina be molestatzen da lekutik. Ezkenik benetan uste noan zuen arazua konponduta zauela. Ze olaixe izan zen. Lanketa egin genuen. Jaso gendun hori, eta zan genuen, hemen berez ezin da aparkau. Ez daka zentzuik ipintzia eta badakitz bestian badauala, ezin dala aparkau. Guazen, irtenbide bat ematea, aparkaleku baten goixeu, hemen ez aparkatzeko. Eta bitxartian jarri abizuak, eta abizuak jartzen dienien, gero multak. Eta nik uste noan konponduta zauala arazua, baina esaten baiazu ez ez. Nik zauek jakitzeko, guk partizartuta handik egun gitxire motor bat zagoen aparkatuta, eta abizu zeuken epinintxe, fijau ginen. Motor gura, nizte zinena zan, bine izi jozu zan bertan mugiduen barik.
Baina gero hortik aparte, kebabeko komentu zuen igual permiso monta dukuzu lantxerateko. Claro, kebabeko motorak gane ikusten badu gentiek, es una especie de llamada. Porque hemen raka eta barure goiez. Gukan epinigenke, bueno, una especie de llamada. Guke epinigenke, debekatituara, adibidez, motorra amengo kebakeko esesik. Porque igual marra hori bat epinigekelako. Ulertzen, guk ardurak, aktibe ekonomiko bat alako. Eta ipustu baten da belako. Eta motorra eukibure da belako. Lanan parte dalako. Claro, harekin karga beran merkatzizi eta enbidea hori. Nik debekatu nintzen gauza bat. Ordutik kanpoa, motorrak plakirak haunleku baiko txan da behian, parte zarra sartzeko eta samikoian, ez ilekela jun direkzion kontrabian, eta ez ilekela parte zarra nebili ordutik kanpoa. Porque julekela hartu motxili eta oinezun. Eta esan etzan, lahatetzu hau, baina baldintza batekin. Txofarra gantxeguan eta nautzise gantxeguan. Zuk ez da pasako ordutik kanpoa. Atrapate pasatxoa multiak azu eta kenduen gotzu hau leku. Motorrana, horretxatxitak hau berana. Eta permisu gainabe, aurrin dakarrene, lokala dakarrene permisuaz. Hor keja sartu zanean, jaso genunean lanketa itxen ongilean. Bertan neoan, bai, eta nik egila esan, nahi nize bezala, parkina jarri zan, eta ordu nigan aurrea, enai fijaure ez, enai pasa horra digan. Orduan jarri genuen zen eleizatzian ere gaixo. Pentsatze genuen ere bai, bukauta zabala asuntua, ze kebapekoa beha etorri zan, esan egoztea, baina ez diazue guzten hemen aparkatzen, eta nik motorra bihar del laneako, osea, repartoako erabiltzetelako. Orduan, nola aurra etorri zan, excepcional bezala, baimenezke, ulertzen genuen, beste dana ez dagoela, baina, bueno, ez balima dago, jarraituko dugu lanketan. Nik egin eman lokalan jabia zehon, baina nitxan egon hauzoku egero, bueno, danala, zuka Arturo nik hori zuk izasunaz. Ni neu motorren ebiltzen da, bajatzen hasi, ni motorren ebiltzen da. Eta ez gazta gustaten beiko plaza teruti. Labir bara gaztetxea horren, gaztetxea harrin, motora aparkateko lekura nin. Baina horrek bestik aparte, ezin, ez da honuna konsideraten aparka berdabenik, ez padan euki aparkamentu, bien, baina aparkamentu danetik, kanpun, ez da hori, goizan kubirti, baina zen bihu, neupe kotxie, nahi sartu, aterpe batea, baina ez da lekun, ez ileke sartu. Gotzonek ez du, bueno, gotzonen nidakitela gu gozenetik, ez da etorri baimen eske furgonetan zat. Barkau, nekane mikru hartu, bai, ez da erosua hola ibiltzea, barkau, bai. Baina... Bai, esatet gotzoni, adibidez, aurreokoan komenta usian, behai atentzioa deitzu entzixuela, Nik esaten gu gozenetikan nidakitela bintzat, gotzonetan, ez da etorri baimena eskatzea, baimena eskatzea etortzen malimada, bihar deulako bere laneako furgoneta, eta bihar deula baimenen bat, beste pertsona batzu ide mantzake ulertuta, eta nik uste ez da, inorre ez digula negatzen batei bai eta bestiai, ez? Gauzia da beha antxe esakala eta... Claro, baina ez bali badaka inungo baimenik, udaltzaingoak ez daka baimenik ez zaio kostantzikan ateatzen baimenduta daola. Hombre, pentsa, kotxe bat furgoneta bat ez dela bardin, motorra da, volumen handiko gauza bat da, eta orduan ba... Gauza logikoan barruan, irutze zait ez da hola arazoik, arazoa doia logikatik aratago jute ganean, da bakoitzak nahi deuna egiten dunean, eta hor ja azteia frikzioak, baina, bueno, kebapekoak adibidez, motorra bihar deula, goizetan paketeria moitze deulako, eta arratzaletan o gauetan repartuan ibiltzealako, logiko irutze zait. Kebapa izan, o beste zer gauza, pizzeri bat izango da zan, o zubeltzekoak egitegun bezala, badakala repartu, esatia, motorra honeaino alde sartu, nik uste oso zinikoa dala esatia eset, eta gero etxetik handeitziak guk bokaioak eskatzen zubeltzei gaur bezalako egun baten. Ordan nik uste hor, ulermen horren barruan, gauza logiko horien barruan ez daula arazoik. Arazua da, ja hartzen danean zerbait, esatezula, astensore berri egin da Jose Antonio Ezeiza, Jose Maria Alzibarren inda zea, astensore berrixa, eta lehen osagoan depositua, eta oain doz, 8 moto. Zatezula, ostra, ja parkin pribauak, pixkat, zara detena, hasierantzan bat, oain dia 3, ja beste bat aurrian, zatezula, aurrengo gauza inberdana da, parkina bilatu behaientzat. Eta hori, baina ez malima dao ere, o balima dao, ze ni bizina izen etxian aurrian, 4 plaza dauz motorrekoak. Eta dakago, aterpe osua motorrez beteta. Ordan ez da ez dola parkina, segun ze kasutan, beste batzutan izangoa, Ordan, bueno, aurrengo gauza
inberdeuna soluzioa bilau, eta esan, motuan parkina badakazu, ze bestela aurrengo erantzuna da, ez que ez du aparkatzeko leku. Ez que hori zan kontua hor multatzeko eta ez du parkinik. Orduan, multak hasi behar geha debekatzen hemen, o multa jartzen, eta geu badakigu ez dagoela tokirik aparkatzeko. Jarri gendu zen tokisak aparkatzeko, baina berdin jarraitzeko. Alare jarraituko dugu udaltzaingoei pasatzen jutika. Baina, udaltzaingo, arazu, lehenko soluziona biok udaltzaingoei esateko, ez? Guk hor aurrera komenta genuen Jose Marezeroko aparkamentuan, errezara da, beste banko bie pintxen di, eta motoratuz kanpoa. Baina hori baino harina, enbio lehenko, bilatu, bertan, aparkamento bat kanpun. Eta epintzen dadina, da debekatzen dadin, ba, listo. Hone zinonera kendu, banku epini, berak ez da zen urteten da benin holan trampan bezala eta banku epini, ez aparkatzeko ez. Bai, baina kasu honetan badake aparkatzeko tokisa. Zeinek? Ez, beuraen kasuan, Feliz Txurrukan. Gaztetxe aurrean, kasu hortan badake. Bai, horretxio. Resumena oso raza dago, genaugan hori como archivado eta soluzionado, ez da hola eta jarraituko dugu lanian. Bale? Beste norbaitek, eske bestela hemen enkistatzen mali magea gabonak eman behar dugu, bain digan. Gaiak ondo dozela, guai gala enkistatzen. Bai. Zuek segi. Beste gai bat, gure kalian eta hor inguruetan esaten dana, da hasi batzokiko hortik, eta Goitibera eta gero Berutz, dozela lau etxe bizitza, behia jota edo behia jotekotan. Bat Inigo Belenen aurrian, bestia hor txurruaren aldamenian, bestia eskuminian, bestia kiloxeneko aurrian, eta urtia junda urtietorri, eta geruta zarro, zarkituo, arriskutsuo, eta gainea, ez da izan bat etxe bizitzatealik izen, eta gaztientzak, hori ja beste gauza bada. Hori da, hau olatu luzia da, ez da bixar bertanen bidara, jabetza pribatukua dira, eta bar, eta ze almen ekonomiko dauan horri erantzutzeko udaletxean bertan, baina bada gaixa, jende bak eskauta dauana, eta, hoxe, ez te eskatzen hauen biegu hori, ze hori pentsatzen dut landun biharko dana. Udaletxi barauke horrek horien da, zerrendatuta zentzut izen da, eurak jabekin behe ondagaz, arazo asko, era askotako arazuta zelako, eta pribautiz. Lehenko bere ziurtaz duen berdabe, eraikina bera, gero beste gauza da, iniziatiba pribau, zerrein, zerren gora ben. Etxik egin eroezen. Baina guk hori ezin genke, guken bideo ziurtasune hori konsolidatu, gogorreoti eta izalako arrazoik eoti. Gero ja euraken bikora be, gero gune, hanbarru zen gora ben. Hori ja, udalak ezin jau, ideale izango litxake, zediuti ero, ez dakit. Zeditxu. Hori jo. Baina horretora hori, berritzi hori eta genti bizitzi hori izango litzake, ideala. Izango litzake, udalak diru eukitzi horredanak erosteko. Igual jaurlaritzak, etxe bizitza departamentuak, daukan gaixen barruan, ipintzen zoan, Deniz Itxasok edo ondorenguak esaten zoan, baitxene lokalak, bajuak. Eta bajuak, merkartalgoako balixu izan deuena, goain gutxi odoz, eta pila badoz itxitxa, horiek erabililik ezela, beak esaten zoan, erabililik ezela herrixetan, etxe bizitzak etxeko, pertsona zarrentzat edo danalakuentzat, eta bar. Eta gauz horiek ere izalik ez. Jaurlaritza beha harremanetan jartzen bada eta beak hartu udalantzaz ama ekonomiko handia da, baina gertatu leke, poliki eta plan batekin rekuperatzia, baina etxe bizitza sozialak edo danalakuak gaztientzat eta etxia. Abenduan 3an jaurlaritzagoaz etxe bizitza zaila, egon ginean oan dela hilabete batzuk ere bai, eta gai horretanak mahai gainean jarriko dira. Hor helburua izango da, gehien bat guaz, komenduakin, komenduko proiektua aurkeztu gendunean, esan gendun, komenduko ez frente hortan, oan obretan gozen hortan, baizik eta beste aldian, hor gure asmoa da jaurlaritzakin hitzarmen bat sinatu, eta hor
gaztientzako zuzkidura etxe bizitzak lortzia. Ateako liake gitxi gora bera 15 bat etxe bizitza izaten diala etxe bizitza txikixak, 5 urteako gaztiak juteko hor, 5 urte pasatzen dianian, ertetzen dugu eta beste relebo badator. Eta guaz geixen bat gai hitzarmen hori sinatzea guaz abenduan 3an. Baina holako gaixak eta jarriko ditugu. Gero, lege balixape ja emoten dago aukera kortako, ez, lokaletan etxik eta etxeko. Baldintza batzukin, eta orduan, egon izan gu etxe bidekin, eta, ze plan alokabide, eta, hor gabiz bentsat, nondik jaso geinken, bai aholkularitza eta bai dirulaguntza eta claro, ja emotezkun geuk mobitzeko amendazen lokalak, danapez izan etxe bizitzak, por supuesto, ez kondizioek atxik eta merkauntzako birdizelako beste aktibidatzako. Baina, bueno, hor bagabiz, estatxen araba horrek bagabiz, noiz amaitzen dan, zen amaitzen dan. Baina hon, bitzat, pilpilin da bitzat etxe bizitzana, eta ikusiko ero, ze planezko joalaritzak eta ze egin genken mutrikundak terrenukin eta lokalakin. Eta bixen bitxartian etxe jabiak mantendu beharko dugu txukun beuren eraikinak. Bueno, cambio de tema. Piñastegi plazako todo el chocolate, ese saneamiento, todo eso, tori zelan da, ze asmo da, edo ze kristo da, porque biko lokaletan me paseu zien barruko gatamizi de kanpora, eta bilizine arkita pareja hori bilizane. Zeure garajeko inguruko patxetan gertatenan urak, handixe guten digero. Hori dek. Orduan behatu, guk eizan, bueno, handik, azkarengo pasadarentik ez da pasa, beti ongan gaza, ze pasa. Intzin delako obra txiki bat izan. Izan obra txiki bat, bizkate... Bai. Baina orko uruak duz bertotik. Bajaten da ontxe, Piñastegiko, Piñastegi nan depositxo bat da, eta gero urteten dau, bat arrastegire, eta beste... A ber, hor intzan eraldaketa minimo txiki bat intzan, baina buruakin, eta emate egunez, claro, ez ezer esan, da ez geneu nahi ezer esan, baina hemen kompromisoan jartzea, segoz itxoiten, demora guztian da, benetako zaparrara eharra, tromba hori eroritzean, dia efetutzen dauen. Ateatzeko eta esateko, hemen ingenun aktuazio bat, eta ez da ezer gertatu. Kontua zer da, beti gozela, botadu baina ez da inbesteako izan, eta oain arte ez dugu ezer esan, baina, klaro, ni atatzen bali maia, bai, soluzionatu dugu, eta gaur gabian botatzen mauke Jesu Kristona. Hori izan, hori Josu baki, izan. Ixa urte bete. Ez, horita. Bai. Ordundikan ez da in, ordundikan ez da gertau ezarri. Bueno, baina, hori de linea bat da hori de eizan arreglotxu bat, eta ezalik eze, emoten da bela efektibidari. Hortaz aparte, saneamenduan asuntuakin, da badakitu hain urrutik gelditzeala, Mijoako saneamenduako... Parkatu. Ez, hor bastante importantia da asuntua. Baina bestiaz lotute. Bestiaz lotute. Piñastegitxik, gerokun etxe bizitzak amaitzen da benin, ordu saneamentu batu porturaino, hori egin dauna udalak eta eurak kontatistik, eta ebitabio, kendu bio, etxe bizitza azpixetatik juten da aretu bizak. Hori kanpo atateko asmua. Etxe bizitzak bukatu bala, proiektu bardin jendoi hori da. Claro, eta horren etxe dugu, 1.000 euroko proiektua da bai. Eta horren ja etxe giatzen di libre, porque etxe azpitxi pasatetu bizak, eta egon zin arrazuk, tu bizak aportute hori. Listo, segi. Hala ere, zuen ausoko arazoan parte onditako bada, kaudalan, herri osoko kaudala horti pasatzeala eurixe itegunean. Eta horti dator, soluzioan parte bat inda, intentau da bertatik itea, oain, baina soluzioan parte handi bat etorrikoa, saneamendua, Mijoako saneamendua, egitzetan momentuan, Mijoako saneamendu dana etorrikoa, hemengo araztegira, eta hortako karretera oso iriki behar da. Egon ginean, urra agentzian egon ginean, behaiek aidialako proiektua bideratzen, eta proiektu horren redakzioan eskatu dugu, guretzako euri guren odi bat sartzia, eta horrekin lortuko genukena da, obra horren barruan, karreteratik goratik datozen mendi urdanak, ja direktamente araztegiraino hortikan pasau gabe. Horrekin goiona da, herrixan kaudal asko kendu. Zegoain, goitik handotarren ura, azkenian enbudua horrea iristea, ordo enbudu ondixa. Hora, maingo, apaino honekin, lortze deu, mentzat, soluzio bat ematia,
igual Jesukristona eroritzeanean nun dauka, baina igual hori eta beste gauza asko bezala. Horregatik ez dugu ezer esan oain arte, naiz eta zinegotzi bate baino gehiago horre ondan aguantago ezin da esan, baina prekauzioz jolastu nahi izan deu eta jolasten jarraitze deu. Osea, uste deu asko soluzionatu dela, baina bain digan ez dakau prueba esaktu ikan. Eta, hori da, eta saneamenduak gerora emango jona da beste oxigeno puntu bat hori danak entzeanean. Hasierako proiektuan etzaban, bilera junginan, eta hasi ginen erdi barrez, erdi aber lortze genuen, eta derrebende zuzen da izak esan hori guk ingo deu, eta guk ordainduko deu, eta izan zan, wow. Gauza asko itxeko gogu eukitzeu, baina dirua falta izatea normalian, eta holako obra hundi bat eitxiak, hemendon saneamendu arazua, herri osuan separado iteko, diru asko eta milioi asko dira. Baina askotan, euri ura, pluviala, hori junen berde, bai, batuen berde askotan, fekaleta, ez? Launtzeko hori bideratzi. Gauzia da, kaudal guztik hartzen dizenak, menditxik etortzen dizenak, ebitatzi herri etortzi. Eta botatzi, ladera desbarrineta, albara burumendire, albara beste bidera batetik. Motibo bilatxik, bata ez bakarrik hori satura eta hemen gertalikena, sino que araztegitxe, kaudal bat auke, araztegitxek ez ere gartu traga dana. Bertzen? Claro. Araztegitxek ingo zela, ez dakit noiz, egontzan proiektua, oan dauan araztegi horretatik gero horrek botatzen doan urak, kanpoa bisaltzeko itxaso zabalea, eta hori nun gelditzu zan, o? Bai, hori de, neupe horrene kezki bakat, porque askotan urak arategitxak azaten dau, arategitxak ez da urtetzen ure zakutupa, beran, euran kimikoakin da, bai. Baina, klaro, moliatzea gotatzen da, orduan, idealara, hori bate eukitzi ez. Nik uste eta hau batzeala ez dakit, Nijoa bertso librea botatzea, hau batzea, hasierako mijoako saneamenduak ere zeukan, eta ia bukaeraino aiatu zen, eta arek zekan ebai tubo bat, ez dakizema metro itxaso zabalea botatzeko. Kontua da, orduan legala zan, eta derrepente legia aldatu zan, eta hor, proiektu guztia barauzan ezin zan ejekutatu, hasierako idea zan proiektua zan, dana hartu eta itxaso barrenea botatzia. Izan lehike, esatezuna gaitikan, itxaso zabalea botatzia bali mazan, ordungo ideia hori, izan lehike, ordungo legeiakin igual onartze zala, esatet, altuan nahi nahi zitze egiten, da galdeuko, baina... Normali parametro batzu berdiz, eta urtipala pare parametru duz, baina udan gertatzen da, aurtengo udan ez da gertatu, baina aurreko udatan gertatu da, ezin bainatu izan da, hor, ertetzen duen urak, esozelako kondiziotan. Eza cruce hori bastante libre eta personala da, Nik entzun noana, Ekolia eman da. Ekolia normalian da virus bat, eta hori eman izan danean, hartzen mali maezu grafikak, normalean izan dira euritiakin. Euritiak guk naizta eman ezetz Deba ibaian salida dana, nigoian bizina izte ikustea garbi nola iristen dan kolore ezberdinetako ura. Bai? Orduan, eurixe egitegunean, normalian ibaietan ekolia asko animalitatean dator, eta animali ibaiak ekartzeun normalian. Baina hori atzeo gelditzen da. Baina piztina berri da sartzea, ur hori da. Normalian, egualdi txarra, nahi baixo grafikak behiratuko ditugu, egualdi txarra egin deunean, oso txarra egin deunean udaran, tromba bota deunean, eta kaudala hundixe ondarian, justu orduan eman izan dugu. Bai izaturraranen, eta bai hemengo piztinan. Mutriko guztako errekaik. Baina araztegitxak, araztegitxatuak beran esatetzen dara, beran eukiberda, beran parametro batzuk. Eta udan izaten da askotan gertatzen dana hori. Eta udia da, erabilera asko egoten dana. Eta askotan, ordakaguk, araztegitxan ez da emoten igual askotan berda bene. Jakin beharko litzake, ia itxaso zabalea botatzeko hori oandikan aragori dauan o ez dauan,
eta baldin bado handikan posibilitatea itsaso zabalea botatzeko. Hor, zulo baten gelditzen da. Hori zulo bada. Saneamentu etxinanean, gero, ikusiko ero, porque saneamentu egian nundik hartu berdan. Etorri berde, zaturantik arte etorri berde saneamentu. Orduan gero ikusiko era hor, gero hor honekin ez da galitxiko, hor zerbait txin berde. Bai, ze hori zulo bada azken finean. Araztegisa amaitzen den lekuan, hor urak araztegiko urrori botatzen den leku hori, zulo baten gelditzen da. Kristo zuloko hor gelditzen da. Eta hor ez da movimento, kanpoko dikia intzonetik gitxio handik. Eta ez da uertetzen. Sartu etxena. Horia etorriko saneamentuaz da jungore horia ez du izue. Bai, ba, a ber, zelaran. Dale, zo zer geixo hemen, aretuan? Bai. Bai, hemen aurrian. Atzaldeon. Atzaldeon. Bueno, nik Markelek erabilidoana, etxian ere etxe aurrian dagoena, doiztuko hori, arriskuan da. Bai, hori, izketan indeu, baina nakan hori ezateko. Eta beste gauza bat, zamarpotua nire fatxadan dagoena, itxurre onduan. Ba, esat ondo iruditzen, porque jende askok lagatzeu boltzak, zamarreko boltzak, lagatzeu bertan, eta ni niretzat ez da egokiena. Zerretxia da eta behiratuko hori. Ez, lehen zauan lurrian, baina jaixetan apurtu intzeuen, eta zela junitzan kejatzea, jaixa baino lehen, kejatzea zamarpotua itxurronduan, esatela ondo iruditzen eta kentzeko, ipintzeko beko munuan. Ekusiko nun jaseon, eta ia nun irutxio, ero eliken, porque igual beste leko bate egokitza beste esako, baina... Eta zela apurtu zeuen, lurrian zauena, ez? Anklauta, apurtu intzeuen eta kendu intzeuen. Jaixa pasauta eta gero kendu intzeuen. Udaletxekuak, bai. Baina lehen zauan lurrian anklauta. Eta kendu zeuen ian, esanoan, ondra, entzun die. Eta bueno, haber geixo ez deuen hemen ipintzen, da ber nun ipintzen deuen. Eta ni esanoan, munu aurrian, beste kalian, hola ez? Plazaldea, munuan. Baina, egun baten erdenoan, bestietan nire fatxadan. Beste klase bat eta nire fatxadan anklauta. Esan noan, jo, pelaz. Lehen kejauen itzan noan txarro. Hori ikusiko. Ordune guke behiratuko neuk, brigadakien eta zuekin bai, eta ikusiko leko beste nun batxen. Bai, porque itxurri onduan, desde luego esat ondo iruditzen, esate izu bateako, porque lagatzen dugu zamarrak. Bueno, baina, zamarrak, iturri albuan egon beste leko batetan, ordo dakazu inguruan bezindaioan norbait, kontenerra junberrian antxe botatzeko. Ezin harrapatuta goz, zein dan. Meka, atxila, porra. Baina, aldatzen maizu leku ze berdina ingo. Bai, baina potuak entzen badezue, igual ez dugu txiko. Botako beste potu batek. Zuke, a ber, hemen, normalean arazuak, olako gauzak iteanean arazuak ez dia konpontzen direa. Mankomunidea duk hori zatezku. Zaturango parkin, kendu horrek zamorra, porque arlatzen bolsa. Arazuak egotoia jasotzeko, ez ipini. Eta kendu, ze kendu. Dana kendu bio, bala? Arazuak normalean ez diak kentzen, baizik eta egitea trasladau. Zuk arazuak dozenian normalean olakoak, eta beste asko, hemen do arazo bat. Hemen ataian 1000, kentzezu hemendik, eta beste leku batea eramatezu. Eta da, arazoan muina ez da lekua, ez da zaparrokotua ordola. Eta 2 metro areago alimau gantxe geldikoa. Ba, ingurukure, orduan da inguruan dago norbait, ohitura hori hartu deula. Eta kasue hor, gure hausuan do beste bat berdin egiteguna, leku askotan, iriagirren adibidez bakitzu zein genuen, nola lortu genuen arazo horrei aurre egitea, zauden portalazpitan, portikotan, eta esan genuna da, nola uso badan, bastante etxian jende asko egoteala, eta adineko jende asko ere bado, eta orduan etxian asko egotea, txaparpotuak genitun, balkoien aurrea pasa. Orduan, basura botatzea zijoanak, zeskan balkoi danak aurrian, eta horian moztu gintzan. Orduan, askotan olako gauzak dira. Bai. Olako gauzakin lortzezu, esatezu, ostras, soluzioa, zaparbotoa hemendikan gendu, eta beru egin da, beiko etxia iteozu aratzua. Ordan bilatu berdeuna da, zein dan, eta zergaitik itegun hori.
Bai, baina egokiena, desde logo, itxurronduan kentzia. Vale, hori beste gauza bada. Baina horrek ez du ebitauko, esan nahi, hori beste gauza bada. Ez, bai. Gero beste gauza bada, fatxadan, aurra zela pintxak, bai, margotu etxen die. Ermuan ere bai, oane pintxautaro. Bai, baina aspaldi txikan, porque ez noan kendu, Ez noan kendu, porque esan noan beti noi pintxatzen. Ja, bai. Eta aspaldi hontan, zeure fatxadaz gain, fatxada askoa agertzen pintxauta. Baina ez dugu egeixoen, berdina da. Dauana berdina da. Hordakau arazo bat. Eta hordakau arazo bat, batzuk etxen dabe, eta holako etxen dabe, firma gaina etxen dabe. Firmaten dabenak, eta asko bakia gura zeintzut izen firma etxen dabenak. Gero beste batzutik, grafiti batzuk etxen dabenak, ez dakia zeintzut izen. Gabiz, zoratute, gaztaten gazelako, hauen eta garbitxu, hauen eta pintxa. Orduan, ze batzaren da, leko batzutan errezara. Ze pintxuria bada, etxe da, pipapa, baina beste autakarren revestimentu desbardine. Adibidez, zure txekutauke, horako horiskada, horako kolori, tonu eta berde, batzuk garbitxu behilik ez, segun ze revestimentu gainindaz. Hane, arbeko komune eta kaunean publikun, eizkun grafiti ez dana pintxa. Eta egun baten egon zen brigadi, hasi garbitzen. Eta patentzau, pintxori patentzau, zu, bajunara, eta pintxa hori. Ezin diu karri gartu. Ni beti honekin diskututen dugu txena, ni txena zernea gutxena, ez da? O kamarak epini bio, ero zen bio. Danak ez esan ba. Ez entzu bizkat, baina, a ber, nik ez dote, nik ez dakate estepa, en jau, Merkatu Plaza, en jau, frontoi egaina, en jau, eta bai zema bidara apurtu, ez komunak aldature honen Merkatu Plazako komunek kanpoko. Lagoa bidar bai aldature. Ez piluke apurtu aldatutera. Azkanengo pintada ganengoa zena, garbitxasuna komuni garbitzen izan da, nik hau nik garbitxu. Disolventik intxangaz garbitzek kentzeko. Bai. Zer bio, barruko bazarritxarran hango mueblitak haunak apurtute, arrotza junte, lagoa bidar. Ez dakit zen bio. Erritxarrape bizkat, ikusten barra baten bat gamera, batek baiz ez da, egon ez fulanitoaz da, fulanituk ez da, neska batek uziro da, esprai bateaz etxen, eta ez dakizu esaten zer ero hori, zeo zer, jolin, erritxetan doken izan bioa. O jakin zein dan, esateko zu, hau izu, pintxorin fakturi, hamen dakazu. Eta leheno behintzat... Ez que danok enbio hamen lana. Eraikin publikotan zan, eta, esatezula, udalak badaka ez, kapazidade ekonomiko hori, eta hori aurreiteko, baina ez que ja idea, bandazketa alboko portal osu egin dugu, leko askotan garbitxu dago, zeure fatxadia, gure fatxadia, fatxadak ikena idea, eta fatxadatan ja sartzea komunidadian beharra. Eta ja, izorraten aizeana ez da, entidade publiko bat, dirua daka, eta, ingo gu, baizik eta izia, familiei. Baina eta nonara, erritxarra, eta imagina eta nonara. Eskuartze bat inberdeu, bat erdi lokalizauta dakau, hori bak izu ez, basauan lapur bat frantzesa, lapurtzesuan bakoitzean jartzezuela figurita bat, eta azkenean harrapatu ziren, erori zitzaizkion danak figurita zintzelako, hau bidian dikoa, olakoa digea. Udalai, nik ez dut, udalai, ez gako kostaten, alkatetzi izan zat, diro kopuru handirik, olako orma bapara, pintada baten barabe, zuri xaz pra pintxati. Beste batutakarre, beste bukaera bat. Samikoian, por ejemplo, da kote granero, beste revestimento hori bat, aizileke konpontu. Aizizeke, porque beraz masiaz dalako kolori. Zein bizu orduan ba, goitxan dependin zintxitea pintxa beste kolore baten. Horretzezu, tratamento batzuk ezilekein. Eta igual aluminio ero, paete olako liso bat ero, hor bai, disolventia zer hori, ero umi jolasetako parkitan dakarren materiale fenoliku ero, olako tipo formika eta hor garbitxurek ez. Baina beste batzuk ezinek ez garbitxu. Bai. Eta jentik ikusten baro pintxaten, porque nik barai ikusi izan du pintxaten eta. Nik ez. Baina inok espotza atentzinik emoten, juten ara, udaltzen guei bisaldu, horreko nengora beha handitxagoa, kanpo foleko zubi barrixia ondiokan estraina baitana, azpi guzti da pintxata, grafitikin, antzomendiko zubidi bazarrire, pintxaten dau, zuri eta osteabe grafitixe. Atze honditxan eba, pintxata osteabe grafitixe. Enber da, porque inizan du, bibidar grafitixe kendu leko baten, eta berak esan, volveré, esto está mejor. Volveré, esto está mejor, eta alako dibujo, alako bixate txungito bat indez. Volveré, osteabe genuen pintxa.
porque eura pegazta mikora bezpraxak eta diru balixora be. Bai. Emitzau, kendu. Ez que bestelan, herri guztirak hau, besteak beti bronzero. Bai. Bueno, beste gauza bat. Fatxadan buruz, nire fatxadan buruz adibidez. Eskinean, dakat oso markauta kamionak o furgonetak, oztaki pasaran, arraskau etxen die. Baina nik ez dut ikusten zein dia zen, osea... A ber, ni nire seguruai, baina nire seguruak esan dit, beste partia zein dan, da nik ez daki zein dan. Zein pasatzen dan. Baina beti arraskatzen dut eta beti pintxatzen noan lehen eta berriz arraskau. Baina dana, atetikan, oain ere markauteraka dana. Hori, seguruak argotzen zatu, gu poteronian bizi guztixan konturatzen almazeate edifizioa konduta do eta azpidana, oain jaztia pasatzen kamioirik, baina lehen pasatzen zian eta cada 2x3 ez que kamioi geixena goten zuen goixa. Segurua ematen duzu parte eta seguruak zuri natxa ez jakinaren zein horizu, porque ez dakizu. Eta dator urtean? Geixapa bizu. A ber, lokalizatzia ze kamioi sartzean hortikan, hortikan ez dia kamioi asko sartuko. Ez, baina igual hori repartuko baten bat, o ez dakiz zein. Porque esan eiztan, horre txordoneko fatxadan, hor ferreteixeko antxe, kamio batek errak iban, eta bai, engorot, eta haute besti, fulanito eta besti, eta normalara moduri hau zeu guzti, hori zer, bari zinean, da trapain bihot, juminan neu, beran atzetik, esaten modu zu, zer, hau pae bizu. Bai, porque... Bera izizkako izekustaten, gaina bera hieltzen ure, eta ez da beti emazia, zemo da pitxati baino. Ez dakiz zein dan, baina... Bai, arraskautarakat dana. Fatxada dana. Eta gero, galdera bat, hau da galderia. Dakata izea undixakin, jauzizat kanaletan tapia. Fatxadan, kanaleta... Kanaleta, argixenak eta kordoiak eta juten diazen aurra telefonuenak. Baina argi publikoan ara, zeuen ekin dana. Ez dakitz, baina ni pagatu noan kanaleta horrek. Barrutikan juteko tuberi horrek, argixenak o telefonikanak, ni pagatu nitxun. Porque beurok ez die pagatzen inork, eta orduan fatxadien noan nien, esan noan ipini kanaletak eta sartu barruan, eta aizea undixakin bat entzat jauzi. Luzea undi bat, antxe zauan lurrian tapia bai, baina nik ezin dut ipini. Ez dakat daura, eta orduan nire galderara, udaletxekuak leike diaten noan igual gabonetako zela ibiltzen diazen argixak eta ipintzen kalian, eskaileta batekin. Hori geuken gero, hori udaletxeko elebadura zelikean sartzen mara. Hori da, esaten. Ikusiko rondeokia. Alturiaraka eta... Baina kanaletik bera barakazu, bera tapi. Bai, barruan daka jasota. Gaztia da, berta jati eta sartzi hori. Bai, kolokatzia. Leike da noez. Porque nik ezin dut. Nik izango txate elektriziai, albara furgonetia saltzata hori tepini, hori engoro. Bai, hori. Eskatu indet. Bai, gauza bat ingo dugu, Ez, gauza bat ingo dugu. Galderak? Ni zirik goten. Ez, ingo duguna, ez geha jungo bor, ez geha luzatzen nahi geha, sartu zehaztenian batzuk harritu intzazte 2 orduko bilerak, ordu eta 40goaz, oendik onlinekoa falta dia, online sartu dia gauzuak. Baina bai. Bueno, eraino pasatu nintzen udaletxetikan eta komentatu nion, aguazil bat ikusi noan, aurrekoen gelditzu nintzen harritxutaz, gitzitzen juten nahi da parkinea sartu nintzen Eurixa zan, Eurixa zan. Eta zauan barrua, umez itxota bizikletan karrerak etxendanak, parkinean, alboka azpixean. Eta udaltzengo, esatzen zan udaltzengo bai? Eta esan zian, batu mat geixo ere pasatura, eta zehose komentature hue,
umez bete eta bizikletakin, karrerak etxen. Nero, bakizu jun bazin, nero, arekumik neupea etxan dutu mikan, bizikletakin, nire, kotxi, jote matzero. Nik noan esan kotxi etxikan, ez que sartu nitzanien, da erreguelti hartu noanian, ertentzien umiak eta bestalderditzen bestiak, eta antxen, eurixazan, eta arekan sartu, eta... Jolasian amarruan. Haura, pixkate kontuen eukitzeko gara. Ez, jolasian zuzela. Bai. Vale, kontutan hartuko dugu pixka bizilatzen egotia asuntua, ez errez gertatzeko batez ere, ez kotxek guai, ez umiei, ez norrei. Bai, eta gero beste gauza bat, Joni behin komentatu nion gauza zarra da, baina, bueno, ni bota itzen dut. A ber, partikular batek bere terrenu estan leku baten, arbolak sartzen balde maritxu, eta bere momentuan, bea jun zaintzen, komen izakon, bere gauzatxuak ipintzen zauan, daura eta bestia. Oain oso haundixa ja, eta, klaro, oain aurre zeu ikutzen. Orduan, aura, samikoian inguruan da, eta han oantxen doz arbolak eta, aura, moztutzen adarrak, eta dana txukun ipinireue, leiz aurri ere bai, hori bizi guztien dana esan da miradora santa bat arte, oain miradorik ez da inun, eta hori zeinek moztu behar deu, porque daka etxe bizitza baten tamainu eraka. Hor aurrenengo gauza, eta ondo gai atatzezula, hemen egan dei bat iteko, kamarai behira. Osea, arbolak, eta dazka zuen afizio dana jardineriako, terreno pribauetan zeuen ian, eta zeu ezain du. Aurten toko, kriston arazoak eukitzen, bere garaixan oain dela 30 urte, o 40 urte, norbait idea gona ditutu zitzakon, palmerak sartzia, eta oain palmera horiek dira kristonak. Eta oain udaletxeak hori atea. Baina, klaro, zuaitzak ateatzia eta moztia ez da hain erraza. Ez da hain erraza, batzuk, segun zuaitz dian babestuta doz, legedi oso zorrotz badao, etxe zean inguruan, zuaitzen inguruan, eta da, nik sartu noan, eta oain, 35 urte, o 40 urte beranduo, marroia guria da. Bai, ala da. Eta ez da leku bakarra, leku askotan naizeiku gertatzen, orduan, aurrengo deia hori, mesedez, udaleko araudixak ez teu baimentzen, zuaitzak. Hor tema bado, zu eontzea urte batzutan, porque arbol hori zeu sartutakoa da, eta honen besteko adarrak eta erten, eta moztu, ez, barkatu, eta zeu moztu, eta kumun txiki bat ipini, eta bazter guztiakoan kristonaen ja, eta bai, baina momentu bat ailatu zen, azarratu etxentzea, eta esaten diozu zua berzer. Moztu zua nola, eta atzo egon itzan hor da biltzenakin. Izketan brigadakoakin, eta esan ziren. Ezke hau moztutzen balde mareu, honi ja ez dizu ertengo, oztoi, behatu parkian dozen, ez, baina oaintzen dela 2 urte, intzoan moztu horrela. Berdin aldeuen, klaro, oain zeu sartu zen duen, zeu zain du, eta hori ezileike pixkate... Nik hor, betu, igual askotan zikutu ditzen dut baina, betu hor, arbola pribau, terreno pribau danin arbolia, izalek izan beran terrenu dala, eta atzaleikela, hasi por hasi, eta gaina be, eta, bueno, hortik aparte, gero daz, beste arbola publikut izenak, eta arbola publikuk, horien bihau, geuzan jo bihau. Baina, pribau egon dabe, horrek arazo sortzen marau, esan nahi, biztita baten daute, joderse, no, porkatu, ez, porque han sarturi gaina be, horrepe sartuteraz, eukaliptusa pe bai. Eukaliptusa sartute. Palmerian albugando, baina. Orduan, claro, azten da, eta zen berde gero, moztu ez, nik izan dut, ez, molestaten da bena, moztu. Baitxe gero, normatibirala, talak. Ez que hori da. Da geuk espadeu geure normatibia errespetatzen. Baina normatibak dakarre justifikazio bat gauza askotan, normatib izan arren, zu justifikazioen eta aukentzen da, justifikauta. Punto. Ese, por capricho. Baina justifikazioa zein da, biztakentzia. Baina, tegineko emon bilau, eta ez da, ez, biztiketu. Hainize, gauza bat esango izut. Izaleik ez, haitxik ez. Bakoitza pikatzen dio lekutik. Baina gauza bat esango izut, hainize. Hor, ermitxa aurrian, jauzi zanian, mendixa, eta mikropilotiak eta sartu zauenian, han, bertako teknikua eta jefe zauena obra horrekin, esan eintzion,
arbola hori dakan pertsoniai, esan entzion aurra kenduen bihartzala beste pinuak eta kendu zian bezala. Aparejadoria bere momentuen zana, arek ere esan zion aurra kenduen biharko zala. Ze asko azten zala eta terreno artiloso eta ez dakizer eta bara egizer. Arriskua zauan. Arriskua baldin bado, araudixak baimentzen dukentzia arriskua baldin bado. Horixera da, justifika berdabena. Teknikuak eta obra guztikoak, eta esoan lortu zuaitz aurak entzia. Peiratu zelakua dauan noain. Ja. Utriko gudala? Arriskua sortzen badeu, bai gure araudixak baimentzen doala botatzia. Baina bakarrikan baldin badia biztak entzen diala tolako gauzak. Arriskua sortzen badeu, bai. Eta ez dakizu esan bat zuaiz da palmerakin gabiltzen nola isa. Ja. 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 Egiz esan ez dakiz zein eitxio zabiltzen, oantxe momentuan zein da, hortxe ermitxa horrian dauana? Jonek esan zuen ja terreno haura udaletxiago. Behiratuko dugu eta enteratuko gara, behar, zer donor da... Ja. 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 Bai. Niko, baina, alrebes esango noan. Terreno, udaletxia gestionatzen duan terreno publikua ez da, baina, bueno, gure etxeatzian, zuek ipintze zuez lorak, zuek garbitze zuet, eta hori dana. Eta ni jutan nahi da, porque me da la gana, adarra moztu dan no pasa nada? Sí que pasa. Sí que pasa. Debería de pasar. Debería de pasar, pues no pasa. No pasa. Ba, bueno, hori, jake arbolia aure indeuen, ba, nik esate, porque nik ikusi noan pertsona bat, adarrakin, arekin, zerriakin, adarra moztenez, arbola osua, eta lagazoan bertan jaso gabe. Eta gero, burrengoan etorri zianian, bedarra eta moztea, flipau egin zeuen pixkat, Arbola falta zan. Zeo ze falta zalako. Ba, bueno, sin más. Hori da bat, eta bigarrena nahi nuana komentau, egoten dia beti pankartak ipinitxa, lotzen dia bridakin, eta pankartak entzen dia, eta brida lagaitxeia. Eta askotan, parkian, nik kendu izan ditut, eta behiko plazan, iruritzen zat, niri ondo iruritzen zat, pankartak ipini behar diala, ez da gati inungo dudaik. Baina kentzeakuan, jo, ez da kostatzen horren beste, klak eta brida jaso, eta kendu. Adibidez, hemen batzoki aurrin, eta arrisku txure gaina be, porque biridizu, eskuaz pasatezu, eta heleki baixa bat, demazia. Gauzia da, pankartak epitzen amena, di, asoziazioak, hori, besti, dana dara, bardinde. Baina, batzutaz petxakin, adibidez, ez? Atal egunin, hau da, bale, bien. Guk, ez da zeo zen, mezu bat emon mikorau. Amaitzen dan hori, fetxia kendu emikora. Eta plastikuko lan da bizien, bainkazgora da bizien, hori zeinek kendu birdau. Zeinek kendu birdau hori. Epinira benak emikora arduri. Besteran zen mio bat, ebekatu emikorau, ozen mirau. Nik uste pare bat buelta man bihartzako eta herri hontan pixkat, danok, enbiar deu, un mea kulpa gauza askokin. Zakarrakin, kotxeiak aparkatzeko momentuan, motorrak, gauzan da mesela, bridak, horredanak kontutan auki behar da. Errixa dela danona. Nik uste, mesua bisaldu behar dela jendiek, errixa dela danona. Eta danon diruakin hobekuntzak aldiala, Nik askotan... Eta udaletxea izako kostauko ize pintxuria, eta pintxatzia, baina bai askenian da. Porque ez da gauzetan gaztatu biharrikan pertsona horrek, ordu horre, lan ordu horrek, eta ez materialian, nire pentsamentutan, Nik usten dute, auzolana beti izan da, eta arduri, herritxaran arduri. Guga hemen, geuritukaten azkunde, hemen, egotion, baina hemen dik lagurtea, o gezea batepak izan nion goran hemen. Eta gaxak errepetion goriz. Baina egin birdu gaxak hartu, eta epini gauza martxan, albara bentsat, eta ebitateko hor gauzak. Ni nahiku, entre pankarta pintadak eta horrek, ni neunan naskata, neuke horre bitxenaz. Eta askotan, esan emiaku, Esan emiaku, ni juminaero erritxarroa jumberde pankarta bat olan hainkat bilena eta hori txeko. Eta dindirizki amendik eta dindirizki hortik. Zeo zein, gu baki hau, askotan guk ebitzen dugu, bestik ebitzen dabe, baina zeo zertu bikora, esan bikora. Bai, ipintzen doanak, biharrik ez dagoenean, kentzen baldin badeu, perfecto. Eta pasaran bridak kentzen badio, hobeto. Hori sobre todo. Porque pankartia jauzitzen da, bridak hor gelditzeia. Eta
nik Beiko plazakoa, bueno, azken finean, buelta-bueltan, helduak egoten geha. Parkian umiak. Osea, begixan, alzatu zartu. Ni biltzen nintzen dana kanpoa botatzen. Eta baten, junitzen kutsilluakin da, neu bilitzen mosten, porque... Hori bixar, neu fijaxana, baina ezke askotan, esatezu, gauza errezara eta gero hori txengatzu, baina bixar bertan, brigadia izango txat, kutarrakin, garbitzeko. Gitxienez, batzoki aurri eta Beiko plazako barandilako. Eta parkia. Eta? Goiko parkia. Eta parkia. Bale, hori. Ba, hori bixar bertan dengora, be. Ni aztuen nahi lehen. Nerezi aurrean do tomaba bomberuenak, ez? Bai. Ba, kendura eta pia. Eta ja... Eta kabo. Karrapatu nion bati, hasi nintzen herrietan. Tizan ziar, erantzuna gelditu nintzen gauza balikan. Ertzainen zemia zela eta barakala behar permisua gauza horrek etxiko. Orduan lokale miko. La madre zan noman. Zunzun ordan, eta zan gabeko lauretan, Orduan, baina izak izun izan. Zuz da izan. Ni banak izan. Bale. Barak izan gainetik izan. Bai. Bueno, atrapate morot, neuta pira, eskatuko txat. Bi faltaria, gure etxeko aurreku eta bestia. Baina zoze berez ipini gorra. Porque ez da izolako horrazak intzen duen. Gero bomberu zabaldu merda gero. Etxufate gure. Ba, esan, porque capaz dia, Bai, bueno, un sistema galdatzen da. Ondaz, lurrine penitxeraz, beste tomak barrixak. Baina, bueno. Vale, apuntau. Nere etxeko aurrekua eta... Eongoaz, ia atrapaten da hori zein eta parune. Hemengoa, listo? Bai, aurrea ingeu, igual. Ronda ingo deu. Bai, ez dakinik. Nola zan, irratitikan markadorri estadio, azkar, Partiduan komentaxuakin gero ingo deu. A ber, Maialenek komentatzeu alde zarreko aparkamentu gabezian inguruan, azken aldixan obrak dozela eta aparkatzeko arazoa ondixa dozela. Erantzun Maialenei nik uste, lehenik eta behin komenduko obra amaitzen danean horra aurrean aparkamentuak aurre ikusteiala, oain digan ez dakit zenbat izango dian. Gaz kalkulauta, bi aparkaleku gitxio basura. Gaz kalkulaten, abere, handakaun talude dakaune, nazan rezientziatik, ia aldanik eta gexan jan, claro, jakinen berde, geologuk eta dana, baina ia antxe arboru sartu gitxenez 15 bate aparkamentu. Bueno, momentuan esku artian dakauna da, komenduko etxiak etxeko aparkalekua hundi hori kendu zan, hori etzan udalan terrenua, hori zan promotorien terrenua zan, da etxiak etxen zegoen bitxartian, lagabi hartzi zuen herrisai aparkatzeko, baina, klaro, hau da momentu etxiak etxeko, eta aparkalekua hundi hori kendu da. Orduan, gero guk bai udalak endeu bere obria, komenduko birgaitzia, rehabilitazioa eta hortzo zen aparkalekuak ere, ez tegiz emat izango zian, baina 10 bat bazian, eta obriakien kendu eldia. Orduan, dentizineko aparkaleko bipisoko hori eintzan, baina hoan egin behar deuna da, hemen aipatu dan komenduko etxe berrizetatikan Samiela jungo dan zubi hortan, hasiera baten bi norabidetako zubixa zan, kotxeak ibiltzeko bi norabidetan, eta erabaki gendun norabide batekoa izatia eta bestia konden hau, eta hor aparkalekuak etxia. Orduan hor ertengo dugu 21 plaza gitxi gora bera. Eta gero behian, ohandikan urbanizazioa dana definitzeko do, baina hor beste 12 bat plaza aurre ikusten dira. Ia 15 hartzen dut, 15. Bai, eta bueno, asko kendu dira, baina horrekin ere zehose lortuko da. Batez ere zubi horrekin, bai. Bale. Gero Oierrek eta Erikak Samikoiatik jaixetakoa, horren inguruan hitzein dugu hasieran. Barkau, Maialenek esateu baitxa, hori, txakurren kaka ere aipatzen. Barkatu Maialenek hori da, txakurkakana. Txakurkakana... Brigadakua izan, txakurkakana. Hau da, motorra, kotxia, jaixak eta lokalak, urrungoko da kaka. Esan da, kakain txakurrak eta ez jasotzea. Txakurrak ez dake inungo kulpaikan, dake jabiak. Eta da, berriz, betikua. Ez kontutan hartzia, atzetik etorreko nahi, ez dakit, igualbeak ez dugu ikusten, ez dakit gertatzen, erdiko kale erdi xan, beste ezoen kaletan, eukitzia kakamokola. Egitxadare bai, mankomunidadiakin, dakaula burrungo hastian uste bilera bat, dator proiektun bat oso zer aurkeztu berdigue, ze arazo hau ez da mutrikun bakarrik, eta oso zertan
badabiltz, ez dakigu zer daken buruan eta proiektu zozer badake, orduan, bueno, zaila iruditzen zait zozer izatea olako irtenbide erraza emango doana. Bat, baina, bueno, entzuteagoaz eta aldizuet aseguratu herri hontako kakak geixen sufritzeuenak gure brigadako, belarretako kuadrilla dela. Ze jateue kaka egunero. Eta jankaka da jankaka. Montali beteko pasabidi igogailu batetik, aparkamentutik, eta beste igogailoraino, esileke, imagina behin, zema kaka joten den. Kartelak epintzen dugu, eta etxasku kendu. Bota ite. Zen bihu. Zatezku brigadakuk. Hemen epini itxidura bat, ze itxidura bat, olako? Olako bat epini, berde? Bestelan, danda pasiko izte. Ja, otxuriak arre jabipe bai, paseari emotik berdegun iralekun. Eta atrapa ben, europe atrapa ben, antxe, bokailu jaten datak. Ontxein jo, Jose Maria Alcibarreko, igo gailu hain o Jose Maria, Castañeta. Eta handau, hain parkia, Castañeta, eta gero berdegunik, eta hori, kartelak epini bio. Baina antxebe, asko ebitzen diz, musika eskolako atzetik, eta pilo bakaka. Bueno, usotorra izan bikoaku zu. Zeta zabiz, ez que ez da nik, zen biro. Bai, porque txixa, gente askorek, dizatxotelako, juten dik urrupoteliakin, eta etxen dau. Ez, gitxirek etxen dabe hori, bide gero irurek. Anda, botellak ganek usten diz, botellak ia txakurrak horitzen, ezen? Bai, eta Sabinaneko hortikan frontoirako tunel hortan ere. Increíble baina hori, nik ez da, ez da bematxe animalirik horre personak, hori holan aktuaten da benak. Hori ba, porque culpablik euratiz txakurrak. Aurrera ingo deu, zau da tema top 10 esatean urtero bat, aurrengo urtean berriz agertuko da, zeneikoa da 3-4 jabeoti ez deuena jasotzen, ja kakaz betetzeko danak. Arkaitze komentatzeu Isabel Lobianotik, goiko aldetikan, hor kontenedorak aizia daunian egan atatzeiala, bolkau iteiala, eta haber soporten batzuko aldiala. Horda, mankomunidadiak initzen ingo deu, Arkaitz, eta komentauko xo, beste leku batzutan bado sola aizia jotzen lekuan soportiak, eta intentauko deu. Gero Jon Koldok aipatzeu, egunon, bere proposamena da, barandilla batzuk ipintzia moian, arkupetik, moia berriraino, moia zarren don bezala, segurtasunagaitik. Apuntatze deu, ikusiko deu, eta aurre itemaio gai honei, eta gai hau maigainen jartzen dunean, kontutan euki behar dugu gero, portu ere mua dala, eta puerto zen kin onberko ginakela, ez dala gure hitza azkena. Ordan, internamente emango izan buelta bat, eta ikusiko dugu abertze puntutaino. Lehenengo alde izan zuzaten da, igual alde hortan barandilla jartzen. Normalian portutan, zaila da pintxi, ez da bela aten, Onde ikusiko dugu, hor, baina pintxina leko batzutan bai, eta betan deskargi deskarra horite, orduan eurak izan berdabe, porque mutrikure, baina guk izte baintzen. Vale, Maitanek aipatzeu, da gai batu hain dela 4-5 urte, hementxe bertan atea zana. Domingo Ibai Barreagan atzian hor dago, pertsona bat dakau usuei jaten emate joena, balkoiti botatzeu janarixa, eta orduan usos beteta egotea, horrek eramateun arazuakin, inguruko etxe, fatxada, leio, garbiketasun. Barandilla. Oain, berriz ere, beste dei bat itet, mesedez, ez eman animaliei jaten, kaleko animaliei jaten. Katuei jaten emate jau, jaten emate jau, jana lagatze deu, usuai emate jau, eta gero generatzea arazo asko. Ze nik nahi diot eman, pate goxo hori erosi detena, katuai, eta katua esmalima etortzen igual arratoia etortzea. Eta gero kejatzea arratoia duzela. Eta hige alimentatzen ez gun nahi deuna bakarrikan. Usuak ekartzeu, arazo asko, inguruai, fatxadetan, balkoietan, orduan, nik oso animali salia izan naiz beti, nik txakor bat eukiet, eta zaindu. Baina kanpoko katuei jaten da, katuei, usuei eta jaten ematen nahi momentuan, arazoak sortzen gabiltz. Orduan, adibidez katuei jana eman nahi diona, elkarte badao, jaten ematiaz gain beste lanpilu bat iteuela, desiatzen doz jendian laguntza,
baina da gauza kontrolatu bat, gauza bat ez dela jaten ematia bakarri, baizik eta bere erantzukizuna daka, orduan, irikita doz, elkarte horiek, eta usuan elkarteik ez eta ez eman jaten. Holaxe, ez dugu beste ikan. Orduan, oain dela 5 urte pertsona honekin aktuatu genuen, hitzintzan berekin, eta urte batzutan ez deuin, baina berriz hasi da, azkenengo urte terdi, bi urte izango ja. Kotxeakin pasatzen bali mazartean beti du usoz beteta dana. Orduan, berriz intentatuko dugu berekin izketan egin, eta gelditzean aktuazio hori. Baina ez da leku bakarra, gure usuan. Atxitxinkaleko hor. Bukatzen betza, Jon. Gure usuan arazo berdina do, eta beste leku askotan arazo berdina doz. Osa, intentau usuai jaten ez ematia. Hemen karkabane arazo berdina do, aldezarrian jaten ematezake, eta gero arazoak etortzeianean, beti bezala zueitzekin eta beste gauza askoekin bezala udalak soluzionatzea. Baina arazoan hasiera da jaten ematezakela. Txotinok Samikoiatik, behaien parkia belar artifizial aldatzea. Printzipioz, gure ideia da urtengo aurrekontutan lanian gabiltz, horrekin gabiltz, lanketan gabiltz, eta intentzioa da Samikoiako parkia aldatzea. Aldatzea ez belarra ez lurra bakarrik, baizik eta buelta bat ematia asuntuai, bai segurtasun aldetikan ere bai, ze beti hola onda, baina antzulua do, beraka, eta ume txikixak ibiltzeia, eta, nik uste eraldaketa bat bihar deula ondo itxeko parkia, pixkatuko parkian indan bezala, eta eraldaketa oso bat. Azken urtietan berritxo dia parke batzuk, Samielakoa, Goiko plazakoa, tubo parkia, eta oan ja, Samikoia itokatzezako. Dale. Zulua. Muretetik bera. Metro azko. Gulu mendiko aldapa, esan nahi deu. Bai. Mikrofonua, hartu mikrofonua bestela erotengo ja da. Bai. Horle zauan talaixa. Talaixa? Bai. Talaixa txiki bat zauan nik ez dut ezautu, baina dokumentuak hori izaten du. Eta orduan, hor, penia litzake txurrua daban hortan, do munua, txurrua, eta munuen atzekaldian do olako repisa bat bezala gutxikitzan hor jolastu etxen gendun. Lehen hori zabalosan eta eurixak eta botain deu, da, guk hor igo eta jolastu etxen gendun. Hori, hor, zauan talaixa bat, talaixa txikixa. Nausixa zan talaixa, danok ezautzen den talaixa, eta gero, arek ematen zion informazioa honi, Samikoian zauan nahi, erritxik ezalako ikusten beste talaixa. Orduan, hau zan, repetidoria bezala, zango mezua herria egotatzeko. Ez nahi akratzen. Arek ematen zion honi informazioa, eta honek ematen zuen herrixa, osea, enbarkazioai, mainelai. Eta niri iruditzezat, igual, pixkat hori dokumentazioa bado, irakurri eta hori gordein beharko litzakela, o esanen beharko litzakela. Testigantza balaga, niek aurrengo aldi xentzutetela. Eta kontuan euki, zehozen behar bara hor, oain esan dezuena, igual txukunduen behar dela, eta zehozen behar bara hori ere kontutan eukitzia. Hor talaixa bat zauala. Nik horre Santa Bata, nik betirak eta Santa Bata. Bai, hori zen beste bat. Zei irudiukan, zelako zan, eta han behileke, pinilekian beste zehozen. Hemen, eta zehozen behar bara esan nahi de, kontuan eukitzeko, ez apurtzeko hori. Hori izta zartzen, hori izta zartzen. Bale, hori ez apurtzeko eta parke eremua jolaz tokia. Eta gero horra aurre ikusi beharko dana da, jolaz tokia daka, murete badaka, eta horre hau, bera do, alapa. Eta segun altura, pixkat segurtasuna bermatu ze gaur egun ez. Nik irakurri duten dokumentuan gaina jartzen dugu, zela hori isainok ez dakizien eta, igual hor udaletxiai okurritzen mazako zehose etxia, jakin gabe hor zertzauan, igual hori bota, eta azkenian desenitzen dezula lehen zauan gauza bat. Informazio hori, iak
informatika zer da. Bai, emango izuet, dakatena. Bai. Vale, gero txotineo jarretzeu, goiko plazatik, Santa Bata artian... Goitxiberatik, goiko plazatik ez. Ez, goitxiberatik, goiko plazatik esan ez. Goitxiberatik hasi ja eozer. Santa Bata artian arbolak apaindu, bakandu, batzuk kendu, oso gaizki zainduta doz. Hori de arrantzalea aurrian, handa, olibo bat, handa, gerokun beste bate artia, eta bixate, klaro, dakaue behatzen eta dakaue amitxe artean dize. Eta... Mikrofono hartu mesedez, mikrofono gabe zebestela... Kanpoko jendia, ni kalerutz, eta kanpoko jendia hasi bankuetan paratzen, eta barrez, burlaka, handauen, arbola hundi aura bankuen. Aurrian da, aura... Bai, jartzezea eta arbolia. Biztadanak entzun. Bai. Vale, bueno, behiratuko dugu abertze... Ni honaz behira, nondik ekima, baina, bueno, bajateko volumena. Bai. Hori inen bihau. Bai. Ezin ekin araena, musturren arrutolan baka, bai, azu, bisik eguen bila, arbolei, enbirde. Moztu ez. Enbizu, kimatu, eta ostea barri urteko ze. Eta areke beran tempori dingura, porque artia ez da azten hori bate modure, zan akualeto bate modure, ero beste, bueno, beste asko azten zen. Behirauko dugu, eta ber nola aldeun bilau ekilibrio hori, biztak pixkat rekuperatzeko, baina zuaitzak dira. Bai. A ber, Samikoiatik eta Santa Bata arteko bidea asfaltao, kondizio oso txarrian dozuluak eta asfaltua oso degradauta. Bueno, behirauko dugu. Asfalto hori izango da, Auskalo Noizkoa. Lehen behizanean ararte, aitzalde ararte eta kamino. Bai, emango iso biztazo bat. Baina zati hori, baina Samikoiatik Santa Bata dijoana hori oso zarra izango da, bai. Eta aitzaldea dijoana, igual ez da inzarra, baina hor eurixak eta lana handixetzen dugu, eta do, zati baten, loretsuneko araño aldatzen den hortan, do berain da. Ikusiko hori jungo ez. Hori lekuz aldauta, oin arte, bueno, eta dan idurrek ambulatori lekura bideratzeu, hor komentatzeu ambulantzian aparkalekua ez tola ondo ipinita, ez tola orduan ambulantzian tokian, normalean egotela langile baten kotxia, eta ambulantzia gelditu behar duela bide erdixan, eta, bueno, ez tola oso... Laga hori nire bisek komentatzen. A ber, guk horrein gendun, ambulantzia penin gendun. Ambulantzia penin gendun, sartzeko, bertoko, mediku, emergentziko, urten berdabena, de emergentzia. Ez langileentzako, emergentziako. Ambulantzikuk inego ginen. Ambulantzikuk izaban, eurek aparkatzen da bela, hor baino, porque, claro, atzin kotxi bakar, ezin nekea eta hori. Ataten da bela, justo eskeilara da zen lekun. Tak, batzuk ambulatu isu gutezin, kotxi antxelate ben, eta ambulatu isu gutezin. Eta epini genuen pivotik. Eta eman gentzen, giltze, ez, eurak ezaskun geuri. Hori epini zu eta ambulantzixe atateko, perfecto, eman gutzu hau, giltze. Eta ambulantzizetako giltze, nahi da belako gora jun, eta ataten da belako kamila guzti. Ez da ambulantzia epiniaren ambulantziako. Uletzez, eta jenti respetatzeko hori ez dala eroseinek ebiltzeko lekua. Eta eurak badakizie medikuak, eta bertoko langileak, eta danak. Eta eurak respeta berdabe. Langileak ez dakarrenak urten biharrik, aparka berdabe, bestio morure, beste leko baten. Ara, reservata, medikuak, emergencia, eta enfermeras de emergencia, que tiene ebiliberezenak batei atenditzea, batei kurietxea, hori. Hortakora hori. Hori de informazioa... Ja, gertatzen da, behantzat, txokantia da, ambulantzientzako tokisa ipintzen deu, eta ambulantzia aldamenean egotia. Bai, igual aldaketa hori enbiako da. Baina berape baki ambulantzia, bueno, bai, bera erritxar morure... Arek ez daki, idurrek ez daki hori, klaro. Atatzeko eta arrasurana, baina guk hori barne dute, baraka, ambulantziakin baki hau, eta mediko emergentzia baki hau. Igual ipintzia da, bertan. Bai. Hori gitxien hori, borra hori, tepini emergentziko hau, eta ambulantzia bera bakin dut aparka bian. Porque bire erdixan bela leike ambulantziak eta beste guzti zainen goriz, bestela multa egin. Ambulantziak engora benbirdaden lana, eta erdi erdixan bara, atakora kamilak, eta engora beran lanak. Hori gitxien ara, emergentzi baten. Urrungoko puntuan esategu inguruan, bere etxe inguruan, samarrontzi asko estola, o faltan dozela. Bai. Samarrontzi, baina ulertze txikixak dira. Bai, txikixak. Hemen haundixak inorrek ez ditu nahi, Txikixaria, dalen. Bai. Neu auzo hontan bizi nahi da, etxeruzkoan kontatzen egon nahi da, errazoi haraka. Bai, falta dia.
Bai. Eta beste baten batek ere beko plazan eskatzen ditu, eta gisa da. Hori azkeneko puntuan dakau. Bai. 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 Erekin publikutan eta partikularretan, normalin, kartelak eta epintzen dugu postikin, kanporatuta. Zuen nina itzu eta lauru. Bueno, hori konpondu gero. Joxan eta Naiara. Bueno, hau beste bat, kamara ibira nahi dela erantzun. Gauz berdina 50.000 aldiz galdetzeagatik 50.000 bidetatik erantzuna ez da aldatzen. Ambulategiko, telita. Ambulategiko aldapan semaforo bat, radar bat, obadena jartzen dijoa eskatzen pertsona hau azkenengo, nik uste, 6 urtetan, leku ezberdinetatik. Eta esplikazio oso arrasa da, eman dut, eta berriz emangoet, eta emangoet naskatu arte. Ambulategiko aldapan jartzen malima da baden bat edo semaforo bat, kamioia kargauta gelditzen malima da erdixan, ingo un estropezioa, ez da imaginarioa. Hor, kargauta balima gelditzen malima da bide erdixan, ez du arrankatzen gora, eta ez dijoa gora, eta jungoa atzeaka, eta kristona montauko. Hori 1000 bider esan da. Hala ere, trafikoa junginan, errepide zaian egon izan bilera baten, ja bibiderre hona izaurten, eta hau planteatu da. Errepide zaiak beste huelta bat eman bertzako guzti honei. Eta izatekotan oso komplikatua izan lehiken gauza bada. Dala, inberdezu, aurrenengo semaforo bat jarri, rotondan hasieran, eta bigarrena goian. Eta aurrenengo kua jartzea gorrian lehenugo bigarrena baino, baina denbora hortan ere, denbora eman berdio kamioik ez gehatzeko. Orduan, errepide zaiak ere oso zaila ikusteu, aparte, momentu batzutan inkluso rotonda kolapsauta geldituko galako. Ez da inerraza, eta erantzun hau ja ikusten maizu lehen urteko bideo bat aurrekoa, uste berdina, denbora guztian esaten goz. Nik ulertzet hor bizidianak eta umiak dazkenak, hori, paso zebra hori oso zaila dala, baina, gisa da, errepide zaiakin gabiltz lanian, eta nahiko kolaborazio honakin gabiltz, nik uste dozela itxuiten, eraman deun planifikazio guztiei, baietzago ezetza emateko, presupuestuen oantxe dabiltz, presupuestuak negoziatzen diputazioan, eta foru aldundian, dazkenean presupuestuak, pentsatzet esango egala, mutriku, honeaino ingo deu, baina bai dagoela, prekupazioa hundixa da gau, errepide osuan veloziadeakin. Orduan, junbergea, obadenan bitartez, paso zebra bidedanak altzatzen, ez emateko denbora, azelero joiek emateko, bide batzuk bilatzen goz. Horretaz gain, Iriagirre bihar tokatzen, astelenean tokatzen, baina esategu ere bai, hortikan salida zaila dela, inkluso jungea proposatzen, Iriagirre, debat izatu zela Iriagirre, aurretik rotonda bat eitxia hor, hola eukitzeko salidak eta entradak, lanketa hori dana eitzen goz, baina hemen do, pixkat, saneamentuakin gertatzen bezala, puertosekin gertatzen bezala, ez diala gure eskumenak eguneko egunean. Orduan gu algea jun, proposatu aldeu, eskatu aldeu, baina azken erantzuna beha edake. Gu ez dakau aukeraik jun, eta semaforo bat jartzeko ban. Ez dakau. Hala ere, esperantza txiki bat badakau, ze prentzan ertentzoan, 7.000.000 da 350.000 jarri dauela, hainbat herrixen segurtasun hori, segurtasun hortako obrak etxeko, eta bat mutriku da. Orduan, bagabiz, bagabiz gauza 7.000.000 txik zeo saiatzen bada. Guk eskatzen dugu, ekutxe zorralutzen dan bezala, lebantan bezala, monigoti, bai, semaforo pedagogikoak. Baina utzi gauzat esaten, nik esanoan hori, semaforo pedagogikoa bihar deuda esan ziren. Semaforo pedagogikoa mutrikun zeinek errespetatuko ere. Igual flash batean gora, ez da, nik egon bizan. Nik izan, dakau, iru zarrera dakau, batara intzuzetik dakau, iriegerretik dakau, eta ondarrotik dakau zarrera irurak. Eta hor zarreretan, zeo zepini berde. Gerokun, rekorrido guztien dakau, zebrabidik. Horre pehen berdi, babestu, kartelak epen nibide, iluminata, ero ez da izan den zen. Gure helburu izango letxake, errepide hortik beste du matxetik guti. Bertzen,
de momento ez dakau remedizio, hortizun berde. Batxe batzuk izan alakute bezalako ez, hori de. Hortan gabiz, landin gabiz, hori, herri barru... Proposamen landu batekin junginan, nita pareja horia bisok egon bi aldiz, zeakin, diputauakin eta behaien teknikoakin, gauza batzuk ekonomikoki oso ondisa dira, eta beste batzuk ez, orduan, lanketa hortan goz, aber zehingoan, zer baimentziguen, eta gero bigarren pasua da, zenek ordaintzeun. Bai, orduan, lanketa hortan goz, nik suposatzet laizter deia jasoko deula bertakuteko, eta hori iteko. Aldi berian, joixareak eta nahiara komentatzeu, mendixako obrak diala, kamioia atzea eta aurrea ibiltzea dela, eta hor segurtasun aldetikan, obrakoa emango zake tokia pixkat tranquillo ibiltzeko ringuruan. Bai, eta igual abixatu ere etortzen dianean da udaltzaina bertan egon, zaintzen. Hori da, bai. Bai. Bale, Jon Isabel Lobiano amabita, amairu hogeita bat artian, zebrabidia, gauza berdina dakau, hemengo velozidadian kontua, Isabel Lobianon berdina gertatzea, velozidade altuan pasatzeiala. Hor badoz plastikozko zaoiek, baina gaur egungo kotxiak askar pasatzea gala ere. Hor ni egunero pasatzen da, ezta? Baina hor lehen egin kendu, gazte batzuk etxe ben kendu, eta piezak faltan. Epini gendun, barriro piezak gendun. Gero beste batzuk etxe ben eskibau, kotxi bat handik eta motorrak eta handik eta haute beste, egin gendun usatu. Ja etxen gendun, ja automobilen aparkamentu barru ezertu. Hori ere mua bidia, ja, udaletxiek, tokatekako. Bai. Guk horrein genke, egin birdizen gauzak. Orduan, pinir, engorestuxako dauz, esaten da ben, eta ikusiko horrek, besteko bentsa zebrabidak, eta gauzak. Hori bai dela guri guk aldaunein. Bai, hori argi da. Epini enbion gauza guztik, eta gerogun, eure izan, aberetxezun. Baina bez, horrein genke. Saturanian adibidez, Saturan ja eskaturo ja. Saturaneko sarreran, Saturanetik eta semaforutik barrure, kanpineko anparin eta ezazko arriskutsurela, velozia handixikuten dezala. Ordu, han beha eskaturo ja, honek altiluk epinirau. Sarreran, eta gero kanpina sartu aurretipe, beste altillo batzuk. Hori zapatuan berriz esplikauko rezu beuren txandia izango da. Satorrangoak esatet. Pikupekuak eta... Nina bize horrea txiketa. Bai. Tanga bizelako, honen zute marabe, listo. Bai, hori da, igual ez da galdetu. Datorren da zin ez da bitxiko. Hemen normalean bakoitzak beria ikuste. Bale, eta bukatzeko aztian zehar sartu dianakin, gero dago, beste komentaixo bat zeuen hausoko bat, itzeingo dugu gero. Orduan, iratik komentatzeu beko plazan sakarrontzi gehiago jartzia, guztiz, bai. Pinponeko maia konpontzia samikoiako tatu parkekoa. Hemen tubo barkeian kontua ez da pinpon maia puskauta dagoenik, ez zarra dagoenikan. Hor dakaun kontua da, tubo parkeo zuen zanean proiektu horren barruan zauan pinpon maia aldatzia. Horre, zauan, nik ikusita, esatezula gaizkido. Eta etorri zanean proiektua aurrera eramatea zijoan enpresa, esan duela, ezin maia ondo dagoena da, zikina. Eta hor da nintzen katxarrakin garbitu guztiz, oen dela, 4 hilabete, 3 hilabete, 4 hilabete. Kontua dana da, oain konturatu gehala, ze parkeko teiatu bat, osea, parkiak dakan beak, dakan estrukturan teiatu bat daoia, goian daka zuaitz bat eta erretxina eroritze zaio. Orduan, da erretxinez beteta do pinponeko maila. Hori garbitzen mali madeu, dago berri, ondo do, kontua dana da, segituan zikintzeala erretxina erortze zaiolako. Orduan, ordon bidean ikuste dala, lekuz aldatzia ebitatzeko... Ez dela narboli moztuko? Hori ba. Orduan nintzen izan, pinponakin. Eta berdin, Samikoiako parkia hauen berritzeagoa zenean, Neu junaz gelen, unak torren azenin, hau Arturo tenin, junaz Samikoia pinponea. Eta da, fenomenalia, perfecto. Beran urtitauke, eta ondora, ez da kamisa biharrik, zemio, kendu dute barzik beti. Beste bai, baina pinponeko baixa. Ondora, zarie metalikuria. Ikusiko dugu planteamendu berri jakin, aberse nola putean, da, listo. Beste bat aba, parki aldatzen mara, orduan ba, igual jokapen eroleku aldatu, eta barri zein. Baina ondanara, ondo. Eta, azkenengokua aurretik geneukana, trampakale etxieran, eskubitak gehatzean berdegunia, lehen komentatu duguna kakaz beteta oteana, belarrare luze oteala. Bai, hor da, eremu bat, nik igual... Ez dakiak zela den bion hori. Lehen ekinkoan, olako monolito batzuk argixakin de. Eta arek beti aportu eta hori. Azken egin duen kendu. Ura sartze zaielako. Farolak altuk egin duen.
bedarra mozten dute, azten di, arkazizak ero, azten di, azte batetik bestea, segirun horrek, pikazunak. Eta brigadakin gabiz ez horatu, ez daki hau, baina bai, baina bedarra ezin eki kendu, ezin eki handakaun bedarra, dakarren beran formi kendute zemintua zein. Joder, respetan bi hauek, kakak. Nik galdera badakat, garkatu. Palazioak dozen hortan... Idoia, mikroa. Bai. Goiko rotondatik, zijoaz kanpo fulerutz, eta eskumineta dozen palazio hor, terren hortan, azkenian zehozen behar da, ez da enbiar? Bai, azkiaga itxio da, hor berez. Bai zer nahi guk, dagana berdela gati. Baina zehoz egingo da, o galderia hori da? Horrek daka bere jabe pribaua daka, eta promotore badago hor. Hor, bere momentuan intzan bi eraikuntza eta horren urbanizazio lan badao, eta hori, mai politikoan beste alderdiekin, eta gu geuke ikuste dugulako, horrei altzaiola beste zebat irten bide bat eman, guia bildu izan geha promotorakin bildu ginen, eta komentatu zitzaion pixkat, aber nola altzan lortu, altzan eta berdegunea undixena izatia. Arek eraikuntza nahi duen, da bere baimena daka eraikuntza itegea, aspalditik. Ordan gabiltz puntu hortan, nola aldan karga urbanistiko hori, gure aldetik, landa berde geixena izatia. Hori berdegune izatia, izateko don aukera bakarra, da hori erosi, eta gero norberak, millones, eta gero hasi, dana jartzen berdegune bezala, otros millones. Orduan, nik uste gaur egun udalak hori ez mazuen eukiko permisoik eta ez mazan izerre hongo, askoz ez hobeto hongo za, baina gaur dakan permisoakin arek bere nik neu promotora izango ganizan, nik hainbeste diru atatzea dagat hori, ordaintzea zue hori, nik zergaitik saldu behar ditut, ez? Orduan, negoziak eta hortan bagabiltz. Egisa da, arkitektua aldatu du, eta, lusatzen nahi dela, eta prinsipioz... Baina, bizate jentiei, bizate guk dakaune ilusio na, ero informazio dana dela. Horretak arauzuzu da xuta markaten da hor, bi eraikin handi. Hori urte askotako prozesureta. Eta guk hori nahi genuen hori, horre volumen bizak ezartzi hor. Eizin, proiektuk eta eizin, volumen bakendu, bat ireiki, bizka, bat altutxua, zabaltxua, horreaz, eta berdegune gitxe izan. Honet horri zenin barriro, klaro, eurak arauzuzi da markaten da ben horreaz daz, batu ginen nin. Baina, berak ezaban, lehen hori temi haute bestite eta, berak ja bideratzezkun, gugenkoan lehenko azmu, volumena gitxiagoa eta berdegune gitxiagoaz, orduan da hori ze plantamentu guri etxeko. Porque berak ezabanin hori, atagentzan lehenko plano batzuk volumen batekin, eta orduan beran erantzunan zengaz. Nik usten dut, por supuesto, dana parki izileik izan. Baina nahi duguk, aldanik eta berdegune eta volumen bat izan. Nik aldetzen dut berdegune etxio, baina baitxare rotondatik gertetzen dezunean, errepidia segitzen dezunean, justo bertando etxe bizitza, ez? Hori, kenduko balitz eta pixkat rotondiai eta errepidiai zabalera pixkat eman, oso iztua gelditzen da hor, eta etortzen bada kamioi bat, Zuzatoz bestaletikan kamioi bat eta beste bat, ezke hori gelditzen da. Hori izta jugo fatxadi. Nik usteet mutriko neon, mutriko neon gala egon ginala, ez dakizan bat urte, rotondaik etzauanean, errebuelta hori, zaten gendun, txambolin botatzen danean, da rotondia etxen danean, ondo gelditxukora. Txambolin botazan, rotondia intzan, eta arazua berdina. Berdina otxarro, oain trafiko geixo dabalako eta kamioiak handixo dialako. Baina... Ez? Kamioiak gero eta handixo, eta kamioiak. Zabaleri behikulude antzakure. Kamioa berdina eta kamioiak handixoak. Kamioa berdina, baina kamioiak handixoak. Orduan problemia handixo da. Zabaleran nik izotuzten, diz, altua eta luzia isaleik, baina zabalean ez. Horre txikitxe marabe, seguru, jungora, retrankea eta jungora. Zer dari?
Atzeo. Bai, Muretia atzea duta. Horien da. Baina hori da, hori konpontzia. Ez, konpondu esaten dut pizkat leku gehiago eman. Gero etxia bera, hor gune bat, gero gotxi bera junde, han gehatuko da, zezango zupa, etxia ez da jungo rekorrido guztin. Arauetan besta markaten rekorrido guztin, 2 bloke eta gehatzen da zati bat. Gune batzutaz han gero libriat izenak, porque gero junbrizerako rampa batzuk eta igogailuk eta gauzak. Baina gauzia da, mezua da, arauzi zuezu markaten da ben volumena, haber, etortezkan gazkun, berak ezabana eta lehen egon zan proiektu murrizteko. Baina, bueno, ala ere guandik ezin dugu esan, ze ez dakigu. Ez dakigu hain dikangu. Eta, bueno, azkenengokua online sartu dalako, eta, bueno, gu geuke gaur jakin deu, emategunez, bueno, gaztetxean larun batontako jaixado preparauta. Nei, bueno, gaur jasoet dei bat, honen inguruan aipatuz, badakigulako, bueno, nik dakidala behintzat lehen gurtean bilera hontan gaztetxean gaia atea zan, eta badakit hori eta gero bai gaztetxekoak auzo kidiekin da bilera bat deitu zeuela, eta bueno, emate zuan nolabait pixka geixo zaintzen eiziala urten, ez dakit zuek ze esango zuen. Baina, bueno, intentzio bat behintzat jarri izan, kontua dana da, oaingo hontan antolatzaileak ez diala, bueno, normalean gaztetxian egunerokotasunean antolatzen egoten dianak, eta, bueno, bada hor zerbait, kontua da, goizeko 4 arte, ni gaur enteratu nahi, poster, bueno, atea deuela ja, DJak dozela goizeko 4 arte. Orduan, bueno, osteguna da, gaur eguerdian jaso deu, aber zer aldeun inbiar. Aber zeintzu dian antolatzaileak, ez da izentzu dian. Nik apuntautanagan baitxere gaztetxiena, baina, bueno, lusatzen goz gauzia, baina, bueno, goizeko 4 arte, nik eskatzen dizueten bakarra, da, ati itxitxa eta bentanak itxitxa favorez. Porque kriston aldia do. Ni beiro nun bizin nahien, osea, que no me pilla de pare-parian. Baina, eske zintzate imaginau, goizeko 3 gote izuenian, da, bale, eta sasoi baten kalian ibiltzen ginen, baina ni bain etxian egoten nahi. Nitzako goizeko laudak, eske, iritzen gazta, ez dala, normalian... A ber, neri gaizki izat iruritzen. Baina, bien... Porque goizeko 5 ere esat gaizki iruritzen. Gaztiazea eta sosa a lo que estás. Baina, zaila da hori. Baina zaila, zaindu. Hori de zaila da. Atiak eta bentanak itxitxeak. Kriston aldia daka. Hori zaila, claro, badakarrena, hombre. Eta tabernai esegitze iseu, ordute gisa, doble puerta insonorizau, ez dakize baragize, eta matadeiko paetak badaka kapazidade hori insonorizatzeko. Taberna eta gare ordute gisa. Eta hori, gerokun luzatzen gakue, bezperetan, jasin bizperetan, ordu bat gisa, baina, klaro, astea egun arrunta baten, estan jaidik, eta abendu osuan daka abendurrok. Ez dira ongo goizeko 4 arte, baina... Nik goizeko 4 eske, topaten dut. Behandur arte bai. Bueno, ala ere, horixe, horre erantzutzeko joan goge antolatzaileakin, enteratzen baina zein antolatzaileak. Aber mugimendu aite deun. Eta berze, abendurrok. 28an ere badaka, eta abenduan ez dakin noiz, da baraki noiz ere badaka, osea... Danai esan favorez. Eskerrik asko danai. Zeuen. Bai. Eta, bueno, larun batean urrungokoa eta azterean urrungokoa. Nahi bezue, zapatu goizian ere etorri, olaixe ekarpenak etxea, Bueno, ekarriko dugu, udaletxetik ekarri.